Mobilizazioa, hori da behar duguna. Hauteskundeak, naiz irratian. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Heldu da garaia, hauteslekuak itxiak daude. Ez dago atzera bueltarik. Hauteskundeak naiz irratian. Arratsaldeko 8 janko heldu da, bozen kontaketa asteko tenorea. Arratsaldeko 7 bitarte boto eskubidea zuten 51%ak egin du bere hautua, hemendik aurrera boto guztiak kontatzeko unea da, eta gaueko 10:30 aldera emaitzak ezagutuko ditugu. Unean uneko berritasunen berri izateko, kalean bertan gara, 11 telebistako kiden bitartez, Mikel Klaber, arratsaldean itxi dute hemen Europa Biltzar Jauregiko ateak, jada ezin da gehiago bozkatu, azkeneko momentura arte bozkatzera itxaron duen baten bat gerturatu da azkeneko minututan, baina jada hauteskontziak itxita daude, itxi egin dira. Hemendik aurrera bozkaketa, zenbaketa prozesua hasiko da, eta hemendik jarraipena egingo dugu Gasteizko Europa Biltzar Jauregitik. Udane Arbeo, barkatu ez, ekin atorra sagasti, Sabine Etxeatik, arratsaldeon zein da giroa? Arratsaldeon deizuela guztioi, gaurko egun honetan zehar Sabine Etxeatik aipatutakoa, aurreratutakoa berresteko ordua da, ordu hau hain zuzen ere, gakoa, honezkero hautesontziak itxita, sondeoak izan baditugu, baina horiek ez ditu baloratuko Eusko Alderdi Jeltzaleak eta zuhurtzia da nagusi, gaueko 9:00 aurrera espero baitira Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkari nagusiak, alderdiko buruzagiak, besteak beste, itxaso atutxa bera izango baita, prentsa areto honetan bertan, eta ondorenean urrenkeran mintzat, Andoni Ortuzar, Imanol Pradales, eta oraindik lehendakari den Inigo Urkullu bera. Ordu zehatzik ez, eta momentu zuhurtzia nagusi, izan ere, itxura guztia du, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskunde hauek, ez direnak batere ohikoak eta historikoak izango direnak, itxura guztia duelako, enpate tekniko bat egon badagoela, Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Euskal Herria Bilduren artean enpate tekniko bat eta norgehiagoka historiko bat Gasteizko Ganbera subiranismoaren indarren batuketa bilakatu dezakeena. Edonola ere, horrek gobernagarritasunean zer nolako eragina izango dute du, hauteskunde hauetako parte hartze datuek eragin zuzena izango dute ziurrenik, eta Eusko Alderdi Jeltzalea hain zuzen ere horri begira da, eta hauteskunde hauetako emaitzen baloraziorik momentuz ez da izango. Hauteskunde kanpaina hau urduri eraman du Eusko Alderdi Jeltzaleak, horren lekuko izan gara, hedabide eta kazetariak, eta azken egunetan antzeman da, martxa betean sartu direla eta estualdia eman izan diotela, oraindik ere zalantzat izen bozkatzaile zorro guzti horri. Tira, gauzak honela, esan dizuegu, zuhurtzian nagusi dela, iritsierak ordu honetan, itxaso atutxa, Andoni Ortuzar, Pradales hautagaia bera, Inigo Urkullu lehendakaria ere, egoitza honetara gerturatzen hasiak dira, baina ez hedabideen aurrean,
Eta momentuz, prentsa areto hau gero eta beteago, martxa betean baita bertan gauden kazetariak ere, baina sondeoen baloraziorik ez, parte hartze datuen balorazioak izango dira, datozen minutu honetan izango direnak, eta gaueko 9 buelta hortan izango da hori esan da bezala, inondik inora, ohikoak ez diren hauteskundeak, historikoak izango direnak, Bilbo handian 300 metroko tartea besterik ez, bi alderdi nagusien artean, ez baita aztekoa, 1.800.000 euskal biztanle direla gaur bozka emateko aukeran izanean direnak, eta horien gehiengoa Bilbo handiaren bueltan direla. Edonola ere, gaur erabakia, Eusko Alderdi Jeltzalea nagusi Bizkaian itxura guzen arabera, Gipuzkoan berriz Euskal Herria Bildu, Araba izango da Giltzarri, Gasteizko exekutiboa, Ajurien Berria osatzeko lasterketa honetan. Gu geuk ere 300 metroko salto hori ere egingo dugu, Dane Arbeo, arratsaldeon. Zein da giroa, EH Bilduren egitzen? Arratsaldeon guztioi, Zabalguna merkatuan jarraitzen dugu EH Bilduren ekitaldian, eta momentuz esan barra daukagu, plaza erdi utxik daukagula, ikusi dugu momentuz, zerrendaburu batzu gerturatzen ari direla, beren aurpegitan urduritasuna nabari da, baina esan digute. 8:00 lehenengo hitzordua eman digute, Oihana Etxebarrieta EH Bilduren hauteskunde kanpainako bozeramaileak hitzartzea izango du, eta behin hitzartze horren ostean 9:00 gutxi aldera zerrenda hautagai guztiak sartuko dira ekintzailetza zentro honetara, Zabalgune merkatu honetara, baina ez dira hemen izango. Gelatxo batera joango dira guztiak batera, eta behin emaitzak argituta, agerraldia egingo dute hemen atzean daukagun, Olzan atreie horretan izango dira Peio Txandiano, lehendakari gaia, eta Arnaldo Otegi. Bitartean, plaza erdi utxik, ikusi ditugu lehenengo militantea esartzen hasi direla, ikurriñak Nafarrako banderak denetarik prest dute, hemen urduritasuna nabari da, esan dizuedan bezala, estuan ibiliko baitira jeltzalak eta subiranoak, eta aurten inkesten arabera, EH Bilduk aukera asko ditu, beraz ikusi beharko da. Hauteskunde hauek irabazi ezkero, Ezker Abertzale independentistak irabaziko lituzkeen lehenengo hauteskundeak izango lirateke, aldaketa agerikoa izango litzateke, baina momentuz bozketa hauteslekoak itxita, botorie kontatu beharko dira, eta 8:30 Oihana Etxebarrietak hitzar hartzeko itxarongo dugu une honetan. Kontaketa hasi berri da dagoeneko 6 minutu, bozak eta bozak kontatzen, horre arratsaldeko 6:00 parte hartzaren berri eman dugu, baina orain behintzat aipatu dezakeguna Oihana sondeoak dira, eta aski jardunaldi esanguratsua izango dugula dirudi, berdinketa daukagulako Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bilduren artean, hala da ezta? Tentsio handiko zenbak eta aurrikusten du EITB-ko inkestak. EAJ izango litzateke lehenengo indarra, baina koalizio subiranistak izango du hazkunde handiena. PS, Euskadiko Ezkerrak eta PPk ere gora ingo dute, eta Ezker Konfederalean Elkarrekin Podemosek baino ez du ziurtatuta ordezkaritza. Zenbakitara jota, 26, 28 eserleku bitartean bai EAJak eta bai EH Bilduk, PS 10 eta 12 eserleku artean izango lituzke, PPk 7, Elkarrekin Podemos 1 eta 2 artean, eta Sumarrek berriz 0 edo 2 bitarte. Adi izango era zer gertatzen den, baina dagoeneko adi daudenak geure analisi maiko kideak dira, 8:00 lehen sondeoaren datuak irten ala, segituan, arrapaladan, hasi zarete xetasun guztiak aintzat hartzen eta idazten, zeuen ordenagailu eta libretetan, agurtuko zaituztet, lehenik eta behin, eta eskerrik asko ere, etortzeagatikan gure etxe honetara, Estitxu Garai komunikazioan eta estrategian aditua, arratsaldeon. Arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidatzagatik gaur berezi honetara. Mikel Urdangarin, filosofoa, arratsaldeon. Arratsaldeon eta mila esker gonbidapenagatik. Zurine Rodríguez, kazetari eta ikerlari, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eguzki Urteaga, soziologoa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenik eta behin, dirudienez, boto bakoitzak bere eragina izango du, batez ere, lehen biziko indarra izateko borroka horretan, 26, 28 eskaino eserleku aurreikusi bai dituzte, bai AIOT eta baita ere EH Bildurentzat. Eguzki, zurekin hasiko gera, zer nolako lehen balorazioa egingo zenuke honi buruz?
Gogoratu behar da sondeo bat dela. Alegia, 3.000 pertsona galdezkatuak izan dira 3 euskal lurraldeetan, pasaren astean eta gaur goizean bertan, eta horrek esan nahi du, sondeo betetaz hitz egiten ari erala, eta ez a pie de urna deitzen den sondeo horietaz, normalean egin ohi den bezala, frantses estatuan adibidez, horrek esan nahi du, kasu honetan bozka egunean bertan, goizean bertan, hautesontzi batzuetara jotzen dutela, pertsonei galdetzen dietela zer bozkatu duten, eta hortik abiatuta mostra bat egiten dute, eta estrapolatu egiten dituzte datuak, ez? Ez da kasua aldi honetan, eta gogoratu dezagun beste gau elektoral batzuetan ere, tarte nahikoa izan dela sondeoek agertzen zutenaren artean, eta gero emaitza realen artean. Orduan, zuhurtziarekin hartu behar dira datu horiek, konparatzen baditugu aldez aurretik publikatuak izan diren sondeoekin, hor ikusten dugu evoluzio txiki batzuk badaudela, sorpresa hundirik ez dago, baina ikusten da EAJak zertxobait gora egingo lukela, eta EH Bilduk zertxobait behera, batez ere EITB Fokusen azken sondeoa aintzatartzen badugu, eta gero gainontzekoari dagokionez sorpresa gutxi, ez? Baina berriro diot sondeo eta hitz egiten ari dira eta ez emaitza realetaz. Ez ditu? Bai, azpimarratzeko lehenengoa da hori, honek ezin digula oraindik argazkirik eman, kontaketa aurrera joan ala askoz datu fidagarriagoak edukiko ditugu. Baina nik uste dut, azkenean hau konparatu alba dugu zerrekin hain zuzen ere, da guzika aipatzen zuen ETB Fokusen aurreko emaitzekin. Eta nik konparazio hori eginda, uste dut ez dagoela joera aldaketa nabarmenik. Ikusten dugu nola horre 26-28ko horkila horretan dauden lehenengo bindarrak edo indar bozkatuena izan daitekeena. Eta bekaldean, kasu honetan bai atentzioa emango luke, Elkarrekin Podemos izango litzatekeela lortuko lukeena eta ez sumar, baina nik uste dut momentu honetan daukagune datu fidagarriena parte hartzea izan daitekena dela. Badirudi parte hartzea izango dela inkestek aurreikusten zutena baino altuagoa, inkestek aurreikusten zuten gutxi gora bela 60ko parte hartze bat, badakigu aurreko hauteskunde autonomikoetan parte hartzea 50 bueltan ibili zala, baina oso baldintzatuta egon zela pandemia kontestuarengatik, eta ordea itzuliko ginateke 2016ko hauteskunde horietako parte hartzera. Horrek esan nahi du aktibazio bat egondala, eta horre analisietan zalantza da aktibazio hori etorri ote den nolabait EAJaren esparruan abstentzioan egon zitekeen boto kopuru horretatik. Edo nola ere badakigu hauteskunde hauetan bai boto fidelena eta aktibatuena ilusio gehien sortu duena EH Bildurena dela. Hortaz, badira analisiak, baina errekontua hori aurrera joango gara ikusten benetan zenbakiek zer ematen diguten, eta irrikaz eta zirrara zuekin aztertzeko. Zurina? Bai, justuki astitzuk parte hartzaren inguruan hitz egiten zuen gora egiten du, nabarmena da gaina justo Bizkaian batez ere gora egiten dula, eta Araba dela lurralderik gora egiten ez duena, ez? Eta hori ere irakurketa eman aldigu, ez dakigu nora jungo dan gorakada hori, baina, errealitatea da, Bizkaia berez EAJaren feudo bezala ulertu dezakegula, eta Araba da partida dagoen lekuan, ez? Beraz, jeitziera hori Araban zerezana ere eman dezake. Ni pizkat nire lankideak jadanik esan dute dana, baina bai jarriko nuke sonde hontan, ez? Eta zuhurtziaz jokatzen Alderdi Popularra nola mantentzen du, kapasa da mantentzeko, beraz, egia da Voxek ez dela berri sartzen, baina badirudi, ez? Voxeko bozkak jun daitezkela Alderdi Popularra, eta hemen galde asko, ez? Hemen badakagu, ez? Bi indar nagusien arteko berdinketa moduko bat, eta orduan hemen galdera da besteak zer egingo duten, ez? Nik uste partida gaur jolastuko dela lehenengo partea eta bigarrena bihar hasiko dela, zenan bai Alderdi Popularra zein Alderdi Sozialistak, nik uste naiz eta garaile ez izan modu formalean, informalean gaurko protagonista handienetarikoak izango direla. Mikel? Bai, hiruok ere jarri dituzuen mahai gainean nik uste elementu oso interesgarriak, eta aipatu duzuen bezala, sondeoak dira eta ondorioz zuhurtziaz hartu behar dira horko datuak. Nik uste, zuek aipatu duzuen bezala, lehenik eta behin azpimarratzeko dela inkesten joera hori berretxi egiten dela, eta badirudi, inkesta
ia denak norabide berdinean kokatu direnez, emaitzak oso urrutiz direla ibiliko, eta hor nik akaso, zerbait gehitze aldera zuek esan dezuen horri, azpimarratuko nuke badagoela datu politiko esanguratsu bat. Eta da, Eusko Alderdi Jeltzalea garainezina delako mito hori nolabait erori egiten dela. Horrek ez du esan nahi, ez duenik irabaziko. Esan nahi dut, mito hori hau da, Eusko Alderdi Jeltzalea garaiezina da, jada ez dagoela erain ziurrean baieztatzigilik. Eta uste dut horrek, jada bere horretan ekartzen dula aldaketa bat, hain zuen ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere hegemonia politiko-instituzional hori nolabait funtsatzeko bazituelako zenbait elementu, ez? Bata zen Estado Espainolarekin nolabait interlokuzioa Euskal Herriaren izenean berak egiten zuela, beste bat zen Euskal Oasia, eta ikusi dugu hauteskunde kanpainan bertan, Euskal Oasi hori jada problematizatu egin dela, eta aurretik ere bai, hainbat mugimendu sozialen eskutik, eta bazuen beste elementu oso potente bat, eta zen Eusko Alderdi Jeltzalea garaiezina da. Hau da, akaso ez dugu dena ondo egingo, baina ez dago beste alternatiba sinesgarririk, eta ondorioz bozkatu gaitzazue gu hori nolabait pitzatu egin da, eta hori bera, bada nire ustez jada aldaketa baten zantzu oso nabarmen bat. Gutxinaka sondeoetan ere murgilduko gara, horre ikus dezakeguna da, Araban behintzat, EH Bilduri eman diotela, horre 20,30,9, 20,7,3 Eusko Alderdi Jeltzaleari, 3 puntuko errenta, Oiana, sakondu genezake, Arabako sondeo honetan, mesedez? Hauteskunde autonomikoetan lehen aldiz, EH Bildu izango litzateke lehen indarra lurraldean, 8-9 eserlekurekin, aurrekoetan baino 2-3 gehiago hortaz, bigarrelekuan EAJak 7-8 eskuratuko lituzke, alegia, eserleku bat edo 2 galduko lituzke Alderdi Jeltzalea. Koalizio soberanista izango litzateke beraz bozkatuena, 3,6 puntuko aldearekin, baina eserlekuetan baliteke 2 indarrek 8 ordezkarekin berdintzea. Urrunago, PPek aurre hartuko dio PSeri, 3. indar gisa, 10 bateko aldearekin bototan, eta 4 legebiltzarkide izango ditu, egun baino bat gutxiago. Bere partez Alderdi Sozialistak eutsi egingo die egungo 4 ordezkariei, eta Ezker Konfederalaren ordezkaritza da zalantzakorrena, izan ere bai Elkarrekin Podemosek eta bai Sumarrek 0 edo bateko aurrikuspena dute. Azkenik Voxek galdu egingo du, egun legebiltzarrean duen ordezkari bakarra, lurralde honetan zuena injustu ere, Augusti esan bezala, ITBren inkestaren arabera. Araba izango da, gure lehenbiziko aipagaietako bat, horretan ere, hain justu, gaurko honetan Iker Bizkarbuenaga arduratuko da Arabari dagokion kronika egiteaz, eta geurekin daukagu. Arratsaldeon, Iker, zer moduz? Arratsaldeon, bai, oso ondo hemen gabiltza, sai, iaratuak heltzen dien. Oraingoz datu zehatzak bat ere, gehiago sondeo aipatzen genunez, aipatzen genuen moduan, eta eguzkik aipatzen zuen zuhurtzia horri eskutik helduta, baina zuk kazetari bezala nola duzu horri oraingo zuria, badago zirri borrututako elementuren bat? Ez, nik uste dut, Arabak berez dituen ezaugarriengatik eta lehia oso estua dela horrek usten delako, hobeto dela azken duen arte, gauza gehiagirik ez idaztea, ematen duelako oso boto gutxiren tartean gauzak gertatuko direla, ez? Nik uste dut, Araba dela, agian Hego Euskal Herrian azkenengo urteetan, eta zurinek oso ondo ezagutzen du, bilakaera handiena izan duen herrialdea, soziologikoki asko aldatu egin da, eta nik uste dut, hauteskundeetan hori nabarmetzen ari dela azkenengo urteetan. Gogoratu behar dugu, Araban EAJak irabazi duela jarraian hauteskunde guztiak 2012tik ona, autonomikoetan bintzat, baina ikusi behar da baita ere, azkenengo hauteskundeetan, estatu mailako hauteskundeetan, PSek irabazi zuela, baina EH Bildu EAJaren gainetik egon zela, nahiko nabarmen, eta azkenengo foro hauteskundeetan 1000 botoko aldea egon zela bata eta bestearen artean. Orduan logikoa da pentsatzea, Araban oso boto gutxiren edo portzetan txiki baten tartean egongo dela aldea, eta nik uste dut obedela datu zehatzak eta oso zenbaketa aurreratua dagoenean idazten hastea, ze bestela litekena da tronpatzea. Hor jakineko nuke ere zure ikuspuntutik Arabaren baitan zeintzuk izango diren elementu gakoak, hau da boto aktibazioan eragina izango duena hauteslearengan, Iker? Bueno, hor badago elementu bat, eta da Araba mailan Gasteizek daukan pisu demografikoa izugarria dauka,
Eta azkenengo hauteskundeetan ikusi izan dugu Gasteiz mailan EH Bilduk oso indar handia erakutsi duela, hain zuzen ere herri hauteskundeetan EH Bildu izan zen garaile hiriburuan, Arabako hiriburuan, eta nik uste dut horri eusten badiola gertaritekela herrialde mailan ere bai lehenengo indarra izatea. Horre pisu nabarmena izango dute gazteek, oroar herrialde guztietan, baina batez ere Araban, boto gazteak indarra handia dauka. Gazte boto hori aktibatu egiten baldin bada, aurrekoetan aktibatu den bezala EH Bilduk irabaz lezake, baina esan bezala hor badaude beste elementu batzuk, adibidez, Ezker Konfederala sartu edo ez, horrek ere eserleku batzuk alde batera edo bestera mugitu ditzake. Esan bezala, boto kopuruengatik Arabak oso boto gutxien tartean eskaino bat gora bera mugitu dezake, eta nik uste dut, esan bezala, azken unen arte itxean barko dugula, ze adibidez, EAJ EH Bilduren arteko boto edo alde hori egon daiteke, Sumar edo Elkarrekin Podemos sartzen den edo ez horren arabera, ez? Orduan ikuste dut, elementu nebardura horiek, ea bi alderdi horiek sartzen diren, edo ez, ia Voxek zer egiten duen, horre guztia balintzatu egingo du baita ere EAJ eta EH Bilduren arteko leia hori. Kalera ere joko dugu, bertan baita Hamaika Telebistako Mikel Klaber, dagoeneko kontaketekin daude Europako jauregian? Arratsaldeon berriz ere bai. Bai, jada kontaketa martxan hasi da, 8etan hautestontziak itxi eta gero korreo bidezko botoa sartu dira ontzi hauetan, eta jada kontaketa abiatu egin da. Ikusiko dugu, 10:30 aldera, ailegatuko dira ehuneko emaitzak, eta orduan ikusiko dugu, kanpainan zehar alderdiek hemen zabaldutako mezuek eragina izan duten ala ez. Esaten duzuten moduan, boto gutxiren bueltan ibiliko dira emaitzak hemen Araban eta Gasteizen, 1000 botozko aldea egon zen EAJ eta EH Bilduren artean pasaden foru hauteskundeetan, ikusiko dugu azkenean EH Bildu EAJ gainditzeko gai izango den ala ez. Bi alderdi hauek arreta berezia jarri dute Araban kanpainan zehar, eta bi gai zentralekin, Osakidetzaren egoera eta etxe bizitza. Osakidetzaren egoerarekin oso kezkatuta daude arabarrek, Laudion adibidez etengabeko arretagunean mediku falta egotea ohikoa bilakatu da, urtarrilean ere gizonezko bat hil zen Laudion bihotzekoa jota arretagune horretan medikua ez egoela, Gasteizen gune bakarra dago, 2019tik San Martingo arretagunea itxi zenetik, eta esaten dugun moduan, osasun gintza da, osasuna zerbitzuaren egoera da, kezka nagusienetako bat. Etxe bizitza ere, kezka nabaria da Araban, Gasteizen adibidez, 9.000 pertsona, baino gehiago daude etxe bideko zerrendetan, izena eman da, alokairu sozialeko etxe bizitza bat lortzeko esperoan bilga hauek, kanpainaren zentraltasuna izan dute, ikusiko dugu alderdiek zabaldutako mezuek horrien inguruan eragina izango duten ala ez. Eskerrik asko, Mikel. Iker, azken galdera bat zuretzat, Mikelek aipatutako elementu hoietan, oinarrituko duzu zeure kronika? Bai, azken fina berak egakoak eman ditu, ez? Hemen Osakidetzen nauzia, batez ere Aiaraldean sekulako pisu hartu du, ez da gai txikia azken finean herrin handi batzuetan, Laudio adibidez, mediku falta sarritan salatu egin da, eta gainera ondorio larriak izan ditu, heriotz bat barne, kalea mugimendu handia egon da azkenengo hilabete hauetan, eta litekena da batez ere gai hori izatea gakoa, eta lehen esan bezala Araba mailan izandako aldaketa soziologikoa nabarmenduko nuke, ez? Nik uste dut duela 15 urteko Arabak gaurkoarekin oso zerikusi gutxi daukala. Horretan jende gazteak sekulako pisua izan du, euskalduntze prozesuak ere bai botoari eta ikuspuntu soziologikoari eragin dio, eta nik uste dut horrek bigakoiek ikuspegi sozialak eta aldaketa soziologikoak eragina izango dutela Arabaren botoan, ez? Xehetasun guzti horiekin gelditzen gara, eskerrik asko Iker, salto egingo dugu Bilboraino, zuei hitza ematen aurretik, Ekina Torra Sagasti, arratsaldeon berriro.
Arratsaldeon berriz ere arratsaldeon Hamaika telebistako ikusle, naiz irratiko entzule entzulei oro har, eta bai Sabin etxean oraindik ere zain segitzen dugu, baina honezkero etorrerak ere albiste ditugu, besteak beste Andoni Ortuzar heldu delako Sabin etxeara, Bilboandian Eusko Alderdi Jeltzaleak duen egoitza nagusi honetara, baita Imanol Pradales bera ere, zur dago ikusi dugu Pradales, ilusionatuta bai, baina emaitzei dagokienean baloraziorik egin gabe, aurreratu gabe, Andoni Ortuzar ordea, alderdiko burua, honezkero nahiko animoso heldu dela esan genezake, eta lehen balorazio horiek txukun egin dituela, postasun bat nolabait aurreratu du, baina gaur gaueko 9 arte ez da izango bestelako adierazpenik, eta jakin badakigu honezkero zenbaketan martxan dela, eta deigarri egiten zaigu gaueko 9 arte ez dela inolako adierazpenik izango, parte hartzea baloratzeko agerraldia aurreikusten baitu Eusko Alderdi Jeltzaleak, baina gaueko 9 esan genezake, honezkero bozketa emaitza esanguratsuak aintzat hartzekoak eskuan izango ditugula. Sorpasoa gertatuko ote da, enpate teknikoa aipatzen da, azken minutuotan, eta enpate tekniko horretan Eusko Alderdi Jeltzalea izango litzatekela lehen indarra, eta atzetik Euskal Herria bildu. Azken emaitza horien zein geratu beharko dugu edonola ere, jakina baita parte hartzeak gora egin ezkero, 73 inguru horretara gora egin ezkero, Eusko Alderdi Jeltzaleko alderdiko iturriek eurek nolabait baieztatuta, euren onurarako izango dela. Gauzak honela, zuhurtzia da nagusi, urduri igaro duten kanpaina da hau, sorpasoa edota Eusko Alderdi Jeltzalearen beti ereko gobernagarritasun eskubide hori zalantzan ote dagoen, besteak beste Alderdi Sozialistarekin nahikoa babesik lortu gabe, Ajurianeako paktu hori luzatzeko aukerarik gabe. Ikusteke zer gertatuko den interesgarri dijoa, gaueko 9 espero dugu, itxuraz itxaso atutxa aurrena, atzetik etorriko dira, Andoni Ortuzar, Pradales hautagaia bera, eta azkenik Iñigo Urkullu lehendakaria. Eskerrik asko ekin eixetasun horiekin gelditzen gara, agurtuko dugu ere bai Iker Bizkarbuenaga lankidea hor bizi-bizian ibiltzegatikan, agurtzea antzi zait eta barkatu Iker. Dirudienez Iker azkarragoa da eta gu agurtu baitu lehenago. Pixkat itzazuei elkar banatuko dizuegu, hori da. Itza zuei emango dizuegu, zurinez, zurekin hasta gustatuko litzaidake, zu Gasteiztik itzatorrezta, zuk aski ondo ezagutzen zu, bertako bizia nolakoa den, eta hain justu, hor, erreferentzia moduan, akaso, Gasteizko udaleko bozetarako izan ziren emaitzak, akaso, abia puntu horretatikan goaz gaurko egun honetara, ezta? Bai, Araba oso importantia da, eta bai Gasteiz, ez dela bakarrikan, ez soilik municipaletan Bilduk irabazi zuelako, baizik eta Gasteizen ia boska gehienak kondensatzen dira, Gipuzkoarekin edo Bizkaiarekin alderatuta, beraz, Gasteizen irabaziko duna ziurazki Araban irabaziko du, eta hori, nik uste dira, errealitate bat dela. Oraindikan sondeoak ditugu, baina ni sonde horietan bi titular ikusten ditut, batetik Bildu gora doa, ez? Tendentzia bat baino nila esango nuke, ez indar potente bat badela Araban, eta hortze badago bigarren titularra eta da Alderdi Popularra lortzen dula ere gora egitea. Ez ni beti nahiko iluzioaren kontrakoa naiz, ez Gipuzkoatik edo Bizkaiatik Araba begiratzen dugunean, ez Bildu eren goraka da begiratzen dugu, baina Araba eta batez ere Gasteiz duen errealitate bat da interkambiabilidade, kapazitate handia duen lurraldea dela. Normalean badirudi ez, leia bi alderdien artean dagoela, baina ez dago bi alderdien artean, baiziketak 4 alderdien artean, ez Gasteizko hauteskundeetan lehenengo eta 4. indarren artean 3.000 oska edo egon ziren soilekan, oso gutxi dira, eta hor ikusten dugu ez, Vox badirudi sondeoen arabera ez dela sartuko, baina Voxen boskak Alderdi Popularrera joan dira, eta hori zerikusi handia du justuki Alderdi Popularrak egin duen kanpainaren markoetan, ez? Nik bai ikusi dut Alderdi Popular biziki ultraeskuinarra hauetan, ez? Eta gero bestetik hemen lidergoen kontua dago, ez? Araban aldaketa asko daude politikoki, baina Arabarrok badaukagu mania bat, eta da normalean asko fijatzen gara
kandidatoan, ez? Oso boska personalista dago Araban, importantzia handia du ze pertsona gorpusten duen, eta momentuntan hautagaiak ez dira oso arabarrak Araban, ez? Arabar bakarra holan soziologikoki eta formaz Javier D'Andrés da, bai Otzandiano eta bai Paraldes nahiko bizkaitar figura dakaeten, naiz eta Otzandianok Arabatik aurkeztu, eta hori ikusi behar dugu ze puntura arte mina egiten dien bai bi alderdi hauei. Gonbidatu asko daukagu eta gutxinaka aurreraka egin behar dugu, baina lasai denontzako tarte izango da hitz egiteko. Bizkaia ere, Bizkaiara ere, adi gabiltza horre ikusi dugu, sondeon arabera 40% Eusko Alderdi Jeltzalerentzat izango zela, 30 inguru EH Bildurentzat, baina erreferentzietaz ere jarraituko dugu hitz egiten. Oiana, zurekin egingo dugu herrialdearen errepasoa. Zuk esan bezala, EAJak mantendu egingo luke bere lidergoa lurraldean, botoen 40% baina gehiago lortuta, baina parlamentari bat galduko luke, 12tik 11ra pasatuta. Aldiz, EH Bildu 5 puntua ziko litzateke, eta ordezkari bat edo 2 gehiago izango lituzke, 7-8 eserlekutan jarriz. PSek duela 4 urte baino boto gehiago izango ditu, eta baliteke eserleku bat gehiago izatea, 3-4 bitarte horretan. PP bototan hasiko da, baina ez ordezkaritzan, egungo 2 eutsiko baitie inkesta honen arabera. Lurralde honetan ziurtatu ordezkaritza Elkarrekin Podemosek, eta Alba García Sumarren lehendakari gaia legebiltzarretik kanpo geratuko da. Hori xetasunak aipatuko ditu datu hauek bera, Laura Mintegirekin, idazlea eta EHUko irakaslea. Kaixo, Laura? Gai, arratzaldean bai. Bueno, nolako giro ikusi duzu gaurko eguna kalean bertan? Bai, egia da, azkenean abstentzioaren datua basutsuago izango dela uste zena baino. Baina nik ez duten argi esaten den hori, abstentzio faltak edo EJari egiten diola mesede. Nik hori ez dut bat ere argi ikusten. Nik uste dut badagoela hor boto ikaragarri handia, oraindik kontrolatu egiten ez duguna, eta da etorkinen bigarren belaunaldiarena. Uste dut lehenengo belaunaldia agian ez egoela hain interesatuta politikan eta abstentzio handia egoten zela hor, baina beraien seme-alabak, nik egunero ikusten ditudanak unibertsitatean, eta gero eta presentzia handiagoa eta nabarmenagoa, zorionez, ikusten dut, horiek, bai, daukatela politikarekiko grina, edo bueno, hemen jaiotakoak dira, edo oso txikitan etorri dira, eta orduan nik uste dut abstentzioaren zati bat hor zegoela, eta agian ez dagoela horren beste hor. Eta niretzat inkognita handia da, jakitea, bigarren belaunaldi hori nola integratzen den mapa politikoan, ez? Orduan, bai, infartosko gaba izango da, esan da dago, eta nik hala ere uste dut, eta egia esan, bueno, ikusiko dugu, noiz hasten diren datuak ateratzen, ez? Horre, aipatzen genuen leku ezberdinak Uribe Kosta Busturialdea horre aldaketa ere ematen ari dela, zuk uste duzu gaurkoan ere antzera, ibiliko direla eremu hauetan? Uribe Kostan bizi naiz, eta gainera bizi naiz Agirre lehendakaria jaio zen herrian, ez? Eta, bueno, getxo badakigu nolakoa den. PNV-koa ez dena, PP-koa izan dakoa da, ez? Eta egia esan aldaketa nabarmena da. Nik uste dut oroar ikusten ari den joera hori, getxon ere apreziatu egiten da. Eta egia da, oraindik ere oso bizkaitarra dela EAJ, baina ikusten ari gara. Oraingo datuetan daukagu 12-6 aldeko aldea, beraz, eta baliteke 11-8 izatea. Hau da, 3 puntuko aldea. Beraz, joera aldatzen ari da, argi dago, nabari egiten da, datuetan eta kalean, eta oso interesante iruditzen zait, pazientzia estrategikoa deitu izan den hori. Uste dut
prisari gabe, baina etorkizuna nora doan eta nora eramaten gaituen etorkizunak, ez? Eta ni itxaropentsua nago bai. Xehetasun guzti horiekin gelditzen gera, Laura, eskerrik asko eta bihar arte. Bai, agur. Bueno, Estitxu, zuri emango dizutitza, Bizkaiari buruzko hori da, Bizkaiari buruzko aipamen bat behar dugu. Bai, nik uste dute, naiz eta Bizkaian beti aipatzen den nolabait EAJaren gotorleku dela, joera ere nabarmen aldatzen ari dela, eta orain daukaguna, naiz eta behin eta berriro azpimarratu behar dugun inkestak edo sondeoak direla, hor joerak oso nabarmen ikusten dira. Eta azkenengoan ere, boto portzentajeari begiratzen badiogu, EAJak beranzko joera hori dauka, jakin behar dugu zenbatekoa izango den, aurreko hauteskundeetan 42ko boto kopurua eduki zuen, eta hor jakin behar dugu hontan portzentaje hori zenbat jaisten den, eta EH Bilduk ordea zenbat igotzen duen, zeinkesten arabera 23tik 29ra igaroko litzateke. Orduan hori esarlekuetara igaro ezkero, hor kontua da ikustea zenbateko aldea dagoen, baina Bizkaia oso lurralde garrantzizkoa da, batez ere, ikusteko ere, boto kopuruari dagokionez, boto absolututan nork irabazten duen. Azkenean jende gehien bizi da Bizkaian askogatik, eta naiz eta beste lurraldek bezala, 25 eserleku banatu bukaerako parlamentuaren osaerari, boto kopuruetan noski pisu gehien daukan lurraldea da, eta hori ikustea joera horrek zenbat ematen duen eta nolabait zenbateko aldea geratzen den EAJaren eta EH Bilduren artean, nik uste dute biziki interesgarria izango dela. Eta bakarrik bi aipamen, lehenengoa hemendik besarkada bat bidaltzea momentu honetan hauteslekuetan dauden persona guztiei, bai tokatu zaielako hautes mailan, bai aldunak direlako, jada WhatsAppetik iristen ari zaizkigulako guztioi norberaren herriko datuak eta bar. Eta bestetik, nik uste dut gau hasiera honetan, ezin diogula gure buruari inkesten argazkia eman. Eman behar diogune argazkia da aurreko hauteskundeetan, aurreko hauteskunde autonomikoetan gertatu zena. Ze horrek benetan emango digu zein den gure herrian gertatzen ari den eraldaketa, eta ez bakarrik hauteskunde hauetara, baizik eta epe ertain luzera zer gerta daiteken. Akaso hor ere, elementu horietan esanguratsua izan daiteken eremu geografikotzat jo daiteke ezkerraldea historikoki komunista eta sozialista, gero jeltzaleagoa aintzan, aldaketa izan daiteke orain ere, eremu honetan aintzat hartu beharreko gunea zen azterketa orokorrago bat egiteko ere? Era bat, periferietatik eta zurineke oso analizi ona egin digu arabari dagokionez, eta nik uste dute Bizkaian ere, Bizkaia aipatzen dugu, baina eskerraldean noski, jende pilo bat bizi da eta ezkerraldeak eduki ditu bere berezitasunak, ezta? Eta ezkerraldean normalean ezkerre konfederala deitzen diogun esparru horrek, baita alderdi sozialistak pisu nabarmena eduki dute. EAJ indartu da azken boladan, baina nik uste dut gero eta gehiago gaur egun EH Bildu ere asmatzen ari dela eremu horretan nolabait ezkerreko edo politika aurrerakoiak nahi dituen hauteslego horrekin konektatzen ari dela gero eta gehiago, eta hauteskunde hauetan uste dut ezkerraldeari eta EH Bilduren ezkerraldeko datuei oso hurbiletik begiratu behar diegula. Hain justu, prentxaurrera irten den lehenbiziteko ordezkarietako bat da, Handeka Larrea Sumarrekoa esango dugu, sondoaren arabera ezberdina dela, alderatuta inkestekin, inkestek Elkarrekin Podemosen aurretik uzten zuten, ordezkaritzarekin, 3 eserleku ingurukoa gutxi gora bera, baina azken orduko galdeketen arabera, Elkarrekin Podemosen atzetik egongo litzateke, 0 eta 2 eserlekuren artean, ez dakit honi buruzko aipamenen bat egin duen Handeka Larreak entzungo dugu. Bai, ondo entzuten da? Gana ondo. Bueno. Buenas tardes a todas y a todos. Arratsalde-on guztioi. Bueno, hasteko zorionak euskal gizarteari, mezu honekin hasi nahi dugu gure agerraldi hau. Normaltasunez, garatu da gaurko hauteskunde eguna,
Eta sorionak baita ere Euskal Herritar guztiei euren parte hartzagatik. Decía que la primera comparecencia que hacemos es para, en primer lugar, agradecer a la ciudadanía vasca, puesto que, una vez más, ha desarrollado Goiztiarra orokorkeri puntu bat ere bai, Euski, pixkate zer esango zenuke alde hauetaz, inkesteke hobekio uzten zuten sumar, orain pixkat azken momentuan zer gertatu da hor Elkarrekin Podemosekin? Gogoratu behar da, Podemosek bazeukala implantazio elektoral bat aldez aurretik eta base militante handiago bat. Egia da, sumarren baitan kokatzen dela Izquierda Unida eta Izquierda Unidak ere tradizio luzea daukala, naiz eta representazio nahiko aula izan, ez? Gero, badago beste elementu bat kontutan izan beharrekoa, eta da, representazio elektorala izateko 1/3 langa genditu behar dela. Eta hor, ez daude oso urruti ez bata ez bestea, ez? Orduan, hor itxaron beharko da emaitzek zer ematen duten, eta hortik gero ikusiko da. Bai, eta gero parte hartzea lehen aipatu da, ez? Gogoratu behar da, pasaen hauteskundeen parte hartzea oso berezia izan zela, pandemia garaikoa izan zen, 150koa izan zen, baina ikusten badugu adibidez 2016koa 160koa izan zen, eta aurreko bietan 164 eta 165 artean kokatu zela. Mikel, zure ez dizut izaman? Bai, bueno, nik aurretik, elementu pila bat atera dira, orduan, 4-5 elementu azpimarratuko ditut. Lehenik eta bain, Araba eta Bizkaiaren bueltako hurbilpen horri dagokionean, nik uste, eta bueno, bai, zuge aipatzen zenuen bezala zoritxarrez Alderdi Popularrak goruntze egiten du, baina, eta marko gintzari dagokionean ere gainaz, kontuan edukitzekoa da, zen nolako markoa jarri duten bai gaina, baina nik uste, azpimarratzekoa lehenik eta bain, ez dakit, pixkate, 10-15 urtera atzera egiten barin badegu, eta Ikerrek berak ere aipatzen zuen, ez da, aldaketa soziologiko hori, eta esango nuke aldaketa politiko hori, ez? Orain dela gutxi Javier de Andrés bera izan zen ahaldun nagusi, eta gaur, hautagai gisa, EH Bilduren eserleku kopuru erdia lortzeko atarian dago, ez da, beraz, uste horrek, nolabait, argazkia pixka bat, eta ez dago gehiagi urrundu beharrek pixka bat zabaltzen barin badegu, oso adierazgarri dela zer nolako aldaketa soziologiko eta politikoa gauzatu den, eta balioan jartzekoa dela, bat, eskuina eta ultraeskuina nolabait nola desaktibatzen eta zokoratzeko geroz eta gaitasuna handiagoa lortu den, oraindik orain sekulako indarra eta errotzea balin badu ere, eta bide batez ezkerreko independentismoak zer nolako gaitasuna izan duen, kasu honetan, lehia politiko hortan lehen indar bezala kokatzeko, oraindik sondeoak direla jakinik. Eta beraz, usteet hori, datu azpimarragarria dela. Gaineraz usteet, EH Bilduk apustu oso potente bat egin duela hauteskunde hauetan Araban, lehendakari gaia bera ere hor kokatu du, akaso ez dakite asmatu duten edo ez, bote komunikatibo ugari Araban bertan kokatu dituzte, agenda bere gain batekin, beraz... Irekiera, behintzat, bai, itxiera, ez dute alderdiak egin Araban, eta gaurko gaua ere ez dute egingo Araban. Dinot, ondo ikusteko, ez? Ez dakit marketing politikoa den, benetan, edo apostu errela, eta hori ikusko dugu, legebiltzarrean urrengo urtetan Arabadakan importantziaz. Eta gero, pare bat elementu nik uste interesgarri. Alde batetik, gazte bozka aipatu du Ikerrek, eta uste hor, hori ere esanguratxo da. Lain zuen ere Eusko Alderdi Jeltzaleak apustu oso potente bat egin zuelako Joseba Díezekin. Indar berria lelo horren baitan, Joseba Díez kokatu zuen nolabait erregenerazio politikoaren eta indar berri horren isla bezala. Baina nik uste eta inzuen ere honek erakusten duela, eta badirudi bat edo bi eserleku galdetuko dituztela. Eta nik uste eta inzuen ere honek erakusten duela, inzuen ere berritasun hori ez dela soilik kontu biologikoa, baizik eta horrek eskatzen duela berritasun politiko, sozial eta kultural bat. Inzuen ere ziklo politiko aldaketaz ari garenean, ez garelako soilikari alderdi batek beste bati nolabait lehia bat irabazteaz, baizik eta ari garelako errotikoa den eraldaketa sozial eta kultural bat dagoela, eta nolabait alderdi eta eragile ezberdinak horren baitan berkokatzen ari direla. Eta usteet, zentzu hortan, Joseba Díezek, eta gainaz desinteko protagonismoa izan du, nolabait ordezkatu nahi zuela berritasun hori, baina berria izatekotan izan da nolabait kutsu demokrista hori baztertu, eta are aurpegi neoliberalago, ez dakit sendoago bat agertu nahi izan duela. Eta beraz, badirudi, nolabait honek frogatzen duela, belaunaldi aldaketa biologiko batez haratago ezinbesteko dela eraldaketa sozial, kultural, politiko, errotikoago bat. Gure errepaso honetan Gipuzkoa falta zaigu, segituan aipatuko dugu, baina lehenik eta bain ere, jaso dugu, Sigma bi etxearen inkesta bat, Oiana?
eta Sigma Bik egindako inkestanen arabera, EH Bilduk irabaziko luke eserleku kopuruan, 27 eta 29 legebiltzarkide izango lituzke, eta botoen 33,4 eskuratuko luke. EAJ izango litzateke ordez indar bozkatuena, botuen 34,2rekin, baina eserleku gutxiago lortuko lituzke 26 eta 28 bitartean esan, El Mundo egunkariak argitaratutako inkesta dela hau, eta apirilaren 13tik 20 bitartean egindako galdeketen emaitzak jasotzen dituela. Honen arabera, PES hirugarren indar politiko gisa mantenduko litzateke, botuen 13,7 eskuratuz, eta 10-11 eserleku bitarte eskuratuko lituzke. Bestalde PPek botoen 8,6 lortuko luke, 7 eta 8 eserleku bitarte eskuratuko lituzke, egun dituen 6 aldean. Bestela, Gasteizko ganbera, Podemos Gasteizko ganberan sartuko litzateke, botuen 3,6arekin eserleku bat edo 3 bitarte eskuratuz, aldiz Podemos eta Vox hauek eserleku gabe geratuko dira. Inkesta honek guztiz kontrakoa, pixkat orain arte aipatu dugunaz, baina akaso pixkat ere elementu bitxia do atentzio deitzen duena da, boto gehiago lortu arren, Eusko Alderdi Jeltzaleak 26-28 eserleku lotzen ditula, pixkat gutxiagorekin puntu bakarreko ezberdintasunarekin, 27-29 eserleku. Eguzki, akaso honen erakusle da botoaren kokalekua gaurko honetan oso garrantzitsua izango dela? Bai, baina hori ez da sorpresa. Historikoki EAJak beti edukidu boto desorekatua lurraldeen arabera, beti oso indartsua izan da Bizkaian, eta emaitza apalagoak lortu ditu bai Araban eta bai Gipuzkoan, eta aldiz Ezker Abertzaleak beti historikoki oso emaitza orekatuak izan ditu lurralde guztietan, ez? Eta 7 lurraldeetara edatu ezkero, aretan nabariagoa da joera hori. Horrek esplikatzen du, eta kontutan izan behar da, ez dela erabateko proporzional sistema, alegia 25 eskaino banatzen direlako lurralde bakoitzean, ez? Eta argi dagoena da, EAJak emaitza oso onak ditu Bizkaian, baina 25 eserleku banatzen dira. Eta horrek esplikatzen du zergatik, gerta daiteken, EAJak botoetan irabaztea, baina eskainotan galtzea edo berdintuta geratzea, ez? Elementu hori aintzat hartzekoa da, baina nik lehen aipatzen genuen adibidez, bai Araban eta bai Bizkaian egon diren eraldaketa soziologiko oso nabarmenak. Arabaren kasua hartzen badugu, gogoratu behar da, Gasteizek berak pasadela hamarkada batzuetan 60.000 biztanle izatetik 230.000 izatera, eta ikusten baditugu adibidez zer nolako banaketa dagon lurraldeen arabera, historikoki Araba izan da PPren feudo oso indartsu bat. Andres Bera izan zen diputazio buru, eta Gasteizeko alkatetza ere luzaroan ere PPek mantendu du. Kasu honetan ikusten dugu lehen bi alderdiak abertzaleak direla, eta bai EAJak eta bai EH Bilduk bikoiztu egiten dituela bai PPren eta bai alderdi sozialistaren portzentaiak, beraz horrek agerian erakusten du oso sakoneko aldaketa baten aurrean gaudela, eta konparatzen badugu hauteskunde hauetan izan daitezken emaitzak aurreko hauteskunde bai autonomikotan, baina esango nuke generaletan eta hauteskunde municipaletan ere ikusi diren emaitzak, horre eraldaketa oso nabaria ikusten ari gerala Araban. Eta Bizkaiari dagokionez, gogoratu nahi nuke azken hauteskundeetan EAJak jada 50.000 boto galdu zituela Bizkaian, eta EH Bildu gorantza egin zuela nabarmen. Eta perspektiba pixka zabaltzen badugu, duela 4 urteko hauteskunde autonomikotan, EAJak 10 eskainoko diferentzia ateratzen zion EH Bilduri, eta 100.000 botoko diferentzia ateratzen dio. Alegia, oso parekatuta geratzen badira ere, eta EAJak ere irabazi egiten badu bai bototan eta bai eskainotan, ala eta guziz ere, sakoneko eraldaketa baten aurrean gaude. Akaso agian aldaketa gutxiago egon daitezken lurraldea Gipuzkoa da, horri buruz hitz egiteko batu zaigu Iraitz Mateo. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, berdin. Bueno, jakineko genuke zuk nola duzun horria, zuri dago, ala badago zirriborroren bat, oraingoz. Momentuz zirriborrorik ez, arriskutsua izan daiteke hauteskunde gau batean daturik gabe idazten hastea, batzutan guri ere pasioak gain hartzen digulako eta tranpatia izan daitekelako, baina zuek lehen aipatu bezala datuak baditugu mahai gainean, pasaden hauteskundetako datuak ere aldaerak egiteko
baita ere ikusteko zeinetan egon daitezkeen aldaketak asko aipatu da Bizkaian eta Araba izango direla erabakigarriak, baina bueno, guk ere izango dugu zer aztertua eta zer idatzia. Horre, Gipuzkoa aipatuta zeintzuk izan beharko ziren aintzat hartu beharreko elementuak? Gipuzkoan begiratzen badugu bai soziologikoki nola dagoen eta jendearen kezkak orokorrean hauteskundeetako inkestek eta herritarren kezkek esan dutenak begiratzeko joera esango nukenik dagoela, batetik osakidetza eta hor batez ere Tolosako Asuntzion klinikarekin azken urte luzeetan borrokan daramate, baina azken pare bat urteetan bai egon da bilakaera bat, eta hori bai izan daiteke erabakigarria, gainera kontuan harturik Tolosa bezalako herri bat ez dela hain herri txikia. Etxe bizitza eta turismoak ere pixua izango dute, bai turismoa kostaldetik hasi eta Donostia hiriburu hartzeraino eta kanpainan horren beste aipatu den etxe bizitzarekin lotuz eta etxe bizitzarekin egindako proposamenekin. Naiz eta begirada harin batean begiratuz gero edo etxe bizitzarekin proposamen antzekoak egon daitezkeen sakonean bakoitzaren intentzionalitatea nahiko ezberdina da eta hor bai jarri beharko da arreta, bai udal hauteskundeetan eta bai aldundikoetan egindako lana herritarrengandik gertuen dauden instituzio horietan zer joera izan duen, eta Gipuzkoaren kasuan bai da ageriko EH Bilduk izan duen goranzkoa azken urteetan. Akaso goranzko hori ere ulertzeko begiratu beharko litzateken gunea izango da Donostia edo bestelako eremu urbanoak akaso? Bai, horiek begiratu beharreko dira, lehen ere aipatu duzu ezta, eta periferietan ematen ari diren aldaketa soziologikoak normalean bai etortzen ari dira inguru urbano egoteatik, eta beraz, arreta jarri beharko dugu beraietan, eta azken urteetan, eremu hauetan eta bai Donostian, bai Irun bezalako hirietan eta izandako bilakaera ere begiratzekoa izango dugu. Horre, Eibar eta Irun alderdi sozialistaren feudo historikoa badira, baina eremu hauetan espero da babesa mantentzea edo eta boto duala eman daiteke eremu hauetan. Esango nuke direla bi eremu datu nahiko kuriosoak ditugunak, 2020ko eta 2016ko hauteskundeetara Gasteizko parlamentuetarakoak noski begiratuz gero, bi kasoetan EAJak irabazi du bai Irunen eta baita Eibarren ere. Aldundiko hauteskundei begiratzen badiegu, Eibarren bai irabazi zuen PSek, baina Irunen EAJak irabazi zuen, eta udal hauteskundeetan bai jarraitzen du, lehen zuk esan duzun feudo hori izaten eta PSE izaten bai gobernua, bai hauteskundeen irabazle. Baina egia da aldaketa bat ematen dela Gasteizko parlamenturako bozkatzen dutenean inguru hauetako herritarrek ere, egiten dituzte beste nola baiteko kalkulak, naiz eta handuezak esan duen bere izango dela erabakigarria, kaso aztertzekoa izan beharko da zeri eta zergatik ematen zaion bozka. Xehetasun guztia, hiekin gelditzen gara, eskerrik asko Iraitz, datu hauek eta aipatu berri ditugun hauek kontrastatzeko ere, Maira gonbidatuko dugu, Maider Galardi, kazetaria eta ikertzailea. Kaixo, Maider? Kaixo, Gabon, ze muzeate. Ondo, pixkat, esango duz, sekulako ziztu bizian, hemen orduak laburrak dira, dagoeneko iaia, bederatziak eta guzti, pentsatuko dugu, zuretzat ere, pixkat ere, adi izango zarela, eta batez ere, Gipuzkoari buruz galdetu nahi genizun, orzu lasartekoa zera, beraz orduan periferiari buruz ere, berriro helduko diogu, hauek dira modan dauden eremuak Euskal Herrian, lasarterako zer espero genezake? Beitu, lasarterako niri interesgarria iruditu zait, Iraitzek esan duenaren aritik ez da ematen olako trasbasea kasu hortan EAJ eta PSOEren artean, alderantziz, ez hobe esan da PSEren eta jeltzalen artean, baizik eta hauteskunde orokor batzuetan Espainiakoetan, ikusi izan esate baterako, naiz eta ez egon sekulako sorpasoa, EH Bilduren gorakada ere existitu zela eta pentsa dezakegu horrek ere eragina eduki dezakeela, goranzkoko joera horrek ere isla eduki dezakeela Jaurlaritzako hauteskunde hauetan. Hala ere interesgarria iruditzen zait, lehen aipatu ez da, Gipuzkoa igual aspergarria edo ez ote den, eta egia esan, badaude, periferia hoien datuei begiratuta parte hartzeari dagokionez esate baterako,
Baia da, bai justo, bai Irun eta bai Eibar eta bai Lasarten justo lehen gainera eguerdian Zurinerekin hitz egiten egon naizelako, ez dakit kasualitatea ala ez, baina ez zen momentu horretan, naiz eta gero Bizkaian parte hartzea igo den, momentu horretan Gipuzkoan zen nagusi eta horrek ematen zizkigun irakurketa posible batzuk, herri horietan, ez, agian boto dualagoa dutenak edo tradizioz sozialista diren horietan botoa parte hartzea bajuagoa zan, beraz. Ezakit horrek ematen dizkigun pista batzuk. Begiratu beharko nuke, unez-une aldatzen doaz, eta justo orain momentu honetan dazkat, oin dela ordu erdiko datuak paperean, ez daukadalako ordenagailua aurrean. Hori ikusi beharko litzateke eta akaso nahasten naiz gauaren bukaeran. Eta hain, ezakit, Araba bezain interesgarria ez izanagatik ere uste, aldaketa esanguratsu batzuk gerta daitezkela, edo, ematen ari dan aldaketaren adierazgarri izan daitezkela, ustez, azkeneko boto estimazioek, kontuan hartuta boto estimazioa direla, ematen dizkiguten pistak. Esate baterako, EH Bildu, 9 legebiltzarkide posibletatik 11 pasatzea. Naiz eta, ni ezakit EH Bildukoak pozik egongo diren emaitza horrekin zegia da 12. hori ere proiektatu dutela. Gero interesgarria izango da gau bukaeran ere ikustea ze ilusio proiektatu duten alderdi batzuk eta besteak, eta ea... Bai, barkatu Maider, konexio bat sartu zaigu. Badaukagula, Maiderren konexioa ez dakite eten den edo, baina, pixkat Gipuzkoari buruz ari ginela. Mikel, zuk nola ikusten duzu, hor bere ohiko moldetan jarraituko du, akaso foru hauteskundetan ikusi genuen bezala, horra EH Bildu lehenbiziko indarra, eta horra, egia esan, aldaketan dirikan ez da ikusten normalean, hor boto emateari dagokionez, akaso hor, zalantza gehiago eragin dezakena da, horre alderdi sozialistak, zer nolako babesa izan dezaken, azken urteetan gorakada eta berakada handiak izan ditu, orako, eta guzti. Bai, nik lehenik eta behin, akaso Gipuzkoan sartu aurretik, azpimarratu nahiko nuke Euskal Herriko Ezker Konfederala, hartzen balin bat ditugu Euskal Herriko lurralde ezberdinak, lortu duela EH Bilduk izatea. Uste hori balioan jartzeko dela, nolabait, herrialde ezberdinetan, goranzko joera hori nahiko orekatua dela eta nahiko berdintxua dela. Eta uste hori lehenik eta behin, azpimarratu beharreko datu bat dela. Eta Gipuzkoari dagokionean, nik uste dut hemen nolabait aurreko udal eta foru hauteskundetako tendentzia hori edo joera hori berresten dela, ezta? Lehenik eta behin uste dut, hemen aipatu dituzu zuke iraitzez, agendan ze auzi egon diren, Osakidetza eta etxe bizitza, eta uste dut horrek berak jada adierazten duela nolabait zein dan gaurrengo jokaleku politikoa, ez? Orain dela gutxira arte, inork, zenbait alderdik besteak aginten zeuden, bukatu egiten zuten arazorik zegoenik ere, esate baterako Osakidetzan, eta sarduik esaten zigun aldaketa kultural bat egin behar genuela, hau da, privatizazio eta murrizketen bitartez egiten ari ziren aldaketa estruktural horiek kulturalki nolabait onartu behar genituela, eta gaur egun jada denek onartzen dute horre nolabait arazo bat dagoela eta horrek soluzio batzuk eskaintzen dituela, eta etxe bizitzari dagokionan berdin, ezta? Eta beraz, uste hori bera jada badala nahiko adierazgarria. Eta horri lotuta, uste hor, eredu talka hitz egin da hauteskunde hauetan, eta hain zuen ere, auzi horien bueltan eredu talka nahiko nabarmen bat eman dala, eta hain zuen ere gainaz, esango nuke lehia politikoaren erdigunean egon diren bi auzi direla baita Gipuzkoan ere. Etxe bizitzaren kasuan esaterako oso nabarmen, dedukzio fiskal famatu horiek tarteko, edo ikusi genuen hauteskundeen atarian nola Eusko Alderdi Jeltzaleak okupazioaren aurkako proposamen bat egin zuen Espainiar Kongresuan. Beraz, esango nuke, nolabait, Gipuzkoan bertan ere, akaso, orain arte, nolabait, naturalizatuta zeuden zenbait egoera politizatu direla, auzitan jarri direla, eta hori bera badela berritasun bat. Eta gero, badaude pare bat, beste elementu bat azpimarratu nahiko nukena, eta da, gobernagarritasuna. Gipuzkoa bada, nolabait, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan oroar gerta daitekenaren adibide bat. Hemen Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak ezin izan zuten gehiengo osoa lortu eta Alderdi Popularraren babesa topatu behar izan zuten. Neurri batean hau bada nolabait horren epai herrikoi bat, nolabait gobernagarritasun eredu hori onartzen da Gipuzkoarrek oroar onartzen dute edo ez, ikusiko da joeren arabera, nahiz eta ez den horren bueltako plebiztito bat, jakin badakit,
Eta hain zuzen ere, horrek ere uste dut, akaso, hausnarketa baterako tartea ireki beharko lukela eragile ezberdinen artean. Batek erantzun nahi baldin badu, tartetxo bat badaukagu. Ez, nik heldu nahi diot, kanpainan nolabait zentralitatea hartu duten gai hoiei, ze hain zuzen ere, azken soziometroak ikusten baditugu, herritarren kezketan, enpleguaz gain, etxe bizitza eta osasun sistema osakidetza agertzen da estreinekoz, eta hain zuzen ere izan dira EH Bilduk kanpainan aurkeztu dituen 3 plan sektorialak. Industria eta enplegu plana, etxe bizitza plana eta osakidetzarako plana. Eta nik uste dut gero eta gehiago EH Bildu asmatzen ari dela herritarren kezkekin konektatzen, baina egia da kanpaina honetan ere faltan bota ditugula adibidez, azken greba feminista batetatik gatoz, oso greba indartsua, zaintza sistema propio erdigunean jarri zuena, eta egia da kanpaina honetan politika feministek ez dutela eduki inungo pisurik, eta hori atentzio ematekoa da. Egia da ere lehen sektorea egon dela agendan pilo bat, eta baserritarrak ikusi ditugu oingo astean, ezta? Eta nik uste dut horrek, esan nahi duela asko, kanpaina badakigu zelakoa den, formatuak berak nolabait derrigortzen ditu alderdiak gai batzuetan zentratzera, baina nik esango nuke EAJak hauteskunde hauetan jasango duen igadura maila oso handi batetan dela kudeatzaile onaren marka eta sinesgarritasun hori erabat birrindu diola osakidetzarekin egin duen kudeaketak. Duela 2 egun, oso ondo esaten zenuen, aipatzen zuten, ez egola inolako arazorik, puztutako egoera bat zela eta interese politiko nabarmenekin puztutakoa, eta denean zerbait herritarrek eurek ikus dezaketena eta froga dezaketena, nik uste dut tamainako hankasartzea izan dela, eta orain kanpainan naiz eta legindu diren, eurek ere osakidetzari behar duen aldaketa eman diezaiokeen alderdi bezala aurkezten, sinesgarritasun oso apalekoa izan dela proposamena, eta hori izan dela ardatza. Barkatu zurina, esan nahi zen idan bai. Oso interesgarria eruditu zaitan dizunean, egon direla agendatik atera direin gai batzuk hauteskuneen naiz eta agenda politikoan egon eta zaintzari egin diozue referentzia. Gaur eukiko dugu seguramente gizonen mapa, ez? Gizon bat erabaziko du bai ala bai hauteskundeak, ez dakigu EAJ edo EH Bildu. Hortxe dago ere ezker konfederala, da, momentuntan hautagai emakumeak daramatena eta 2 emakume kanpoan gera daitezke, alegia Podemosetik gizon bat sartu daiteke arabatik, beraz, eta Vox ere kanpoan gera daiteke, beraz, gerta daiteke argazki bat zeinetan hautagai emakumeak parlamentura esailegatzea, eta orduan gure lehendakari gaia bakarrak gizonak izatea, ez? Eta momentuntan, mugimendu feminista izugarrizko indarra duen momentuntan, maskulinizazioaren ofensiba baten aurrean ere bagabiltza, ez? Eta nik uste ere hau hausnartzeko moduko gauza badela, ez? Enmai hontan, behin baino gehiagotan aldaketaren gai atera dugu, eta aldaketa politiko bat, eta aldaketa soziologiko baten aurrean gaude, baina generoa hartzen badugu aldagio bezala aldaketa gutxigo, ez? Dagoeneko, gaueko 9 dira. Hauteskundeak naiz irratian. Gaueko 9 eta bat esango dugu dagoeneko lehenbiziko adierazpena egin berri duela EH Bilduk, Oihana Etxebarrieta horre beraien Bilboko topalekura irten da eta bota dituen lerroburuetako bat aipatzearren EH Bilduk eztabaida politikoaren maila igo duela. Horixe bera adierazi du, joko dugu zuzeneko konexiora. Badirudi ez dugula entzuten konexiori, baina bai behintzat aipatuko dugu geure azken orduko datuak, Zumarragatikan jaso berrita. Dugun ilusioa, hau da, kanpaina honetan lantzen egon garen konfiantza, hau da, gure komunitatea. Ez gara aspertuko esateaz. Horrela amaitu genuen kanpaina eta horrela hasi nahi dugu gaur balorazioa. Gure komunitateari bihotzez eskerrak ematen, eta bereziki gaurkoan
esker ona artekari moduan, ahaldun moduan, militantzia guztiari bihotzez eskerrik asko, eta nola ez, eskerrik asko gaurkoan ere bai Euskal Herria Bildurengan konfiantza jarri duten herritar guzti horiei. Kanpaina eredugarria, izan da kanpaina eredugarria egin dugu eta bi aspektu nabarmendu nahiko genituzke. Lehena, Euskal Herria Bilduk begirada ardaztu du eztabaida politikoan. Herritarren kezkak izan ditugu erdigunean. Hitz egin dugu eztabaida politikoaren maila igo dugu, eztabaida publikoa igo dugu. Osakidetzaz, etxebizitzaz eta bizitzaren garestitzeaz hitz egin dugu. Herritarrei kezka egiten dioten horretaz hitz egin dugu eta horren inguruan hitz egin nahi genuen eta egin dugu. Eta bigarren arrazoia, gugatik behintzat izan bada, Euskal Herria Bildurengandik izan bada, eztabaida politikoaren maila igo dugu, zintzotasunez aritu gara. Herritarrei zuzenean begietara begiratuz hitz egin diogu, bere kezkez hitz egin diegu, eta hori oso garrantzitsua zen, hori eskatzen zuen herriaren zati honek eta hori egin dugu. Ikusi dugu gaur jendeak ilusioz joan dela bozka ematera aldaketaren alde. Eguna normaltasunez pasatu da eta pozik gaude horregatik ere. Eta amaitzeko, herritarrek hitz egin dute dagoeneko. Ikus eta entzun dezagun orain, herri mandatua ze norabidetan dijoan. Gu, Euskal Herria Bildun, konfiantzaz beteta eta ilusioz beteta gaude. Bihotzez denei eskerrik asko. Bilbotik Gasteizera, Josu Erkoreka hitza, zenbaketaren ehuneko 24 egina dagoelarik horren berri ematen ari da, bat egingo dugu Gasteizekin. 6 aulki, 6 eskaños. Vox, aulki bat, 1 eskaño. Abstentzioa ehuneko 37 izan da. La abstención ha sido del 37%. Lurralde ez lurralde, hau izango litzateke eserlekuen banaketa. Por territorios, este es el reparto de escaños. Araban, en el territorio histórico de Álava, con el 8% escrutado, EH Bildu, bederatzi aulki, 9 escaños. EAJ-PNV, zortzi aulki, 8 escaños. PSE-PSOE, lau aulki, 4 escaños. PP, hiru aulki, 3 escaños. Vox, aulki bat, 1 escaño. Abstentzioa, ehuneko 40. Abstención del 40%. Vizcayan, en el territorio histórico de Vizcaya, con el 28% escrutado, el reparto de escaños es el siguiente. EH Bildu, zortzi aulki, 8 escaños. EAJ... El nivel del... Badirudi hor behintzate datu batzuk jakin ditugula, ez dakit akaso orainikan nahiko garaiz gabiltzan, baina hor behintzat datu esanguratsu bat, hor batez ere gobernagarritasunagatikan, horre ehuneko 24 hori kontatuta, badirudi aiota pesek ematen duela, gehiengoa izateko, 39 eserleku izango lukete, beraz aldaketan dirik, oraingoz behintzatez edo...
Hauek berretxiko balira, eta eserlekuetan EH Bildu lehenengo indarra bada, egia da, EAJ PSE koalizio horrek eukiko lukeela gehiengoa, baina estreinakoz EH Bilduke hauteskundeak irabazteak nik uste dut nabarmen aldatzen duela, nolabait koalizio horrek eukiko duen zilegitasun politikoa, noski zilegitasun elektorala erabatekoa izango da, baina honek mezu bat bidaltzen du, aldaketa gogo bat bidaltzen du, eta hain zuzen ere aldaketa gogo hori doa koalizio horrek ordezkatzen duen gobernatzeko eta egiteko moduaren aurka. Oraindik lurralde batzuetan oso apala da zenbaketa, Araban adibidez 8%koa da, baina nik uste dut oro har bataz beste 20%tik aurrera normalean hasten dira fidagarriak izan daitezkeen datuak, baina egia da lurraldeen artean desoreka handia dagoela eta Araban adibidez oso apala dira oraindik zenbaketa. Herriko boskak sartzen ari dira Araban, eta orduan Arabako argazkia nahiko arraroa da, ez? Gasteizko datuak sartzen hasten direnean orduan ikusi. Herri txikietan asko sarinago zenbatzen dira normalean. Bai, eta niri ailegatzen zaizkidan datuen arabera herri txikietan EH Bilduk maietatik ailegatzen ari zaizkidan, beraz ofizialak ez direnak, nahiko emaitz onak ateratzen. Eguzki, lehen aspaldian hitza eskatuta zenela barkatu. Bai, Arabako eskrutinio bakarrik 8%ko da momentuz, eta orduan horrek esan nahi du horra hartzen diren emaitzak ere zurtziarekin hartu behar direla. Gero kontutan izan behar da ere, normalean, aipatu den bezala, lehenengo zenbatzen direnak herritxietako emaitzak direla, ez? Eta hor, historikoki normalean behintzat, EH Bilduk normalean emaitza onak lortu izan ditu bereziki Gipuzkoaren kasuan. Aurreko eztabaidari lotuaz, argi da ona da, EH Bilduk estrategikoki bere diskursoa bereziki gai sozialen inguruan zentratu duela, ez? Horren bitartez, lortu nahi izan duena da, nahiko azkar bere base elektorala zabaltzea hauteslego berri batzuei. Lehen, aipatzen genuen ezkerraldea, aipatzen genuen sektore batzuk, non historikoki ez duten nahi eta nahi ez, ezker abertzaleen alde bozkai izan, baina hor prestutasun hori eduki dezaketenak. Gero dago gazten botoa. Hauteskunde hauetan 75.000 gazte berrik bozkatzen dute lehen aldiz, eta argi dagona da, EH Bilduk, sondeo guztiek eta inkesta guztiek erakutsi dute, gazten botoa erakartzeko gaitasun handiago daukala, EAJak edo beste alderdi batzuek baino. Baina nik esan nahi nuke, EH Bilduk egin duen apostu estrategikoa izan dela, alden neurrian boto baliagarri bezala agertzea ezkerrean, eta alden neurrian ezker konfederalaren boto hori berreskuratzea. Gogoratu behar da, ordura arte, eta hor erreparatzen badiogu 2012ko datuetaz 276.000 boto lortu zituen. Eta gero Podemosek irrupzio egin zuelarik 2016ko hauteskundeetan horrek izugarrizko kalte egin ziola EH Bilduri, zen 50.000 boto galdu zituen momentu horretan. Gogoratu dezagun... Bai, baina 225.000 boto lortu zituen, eta horrek esan edu... Baina Podemosek ez zeukan olatuari... Bai, eutxizion, baina konkretuki 50.000 boto galdu zituen. Hauteskunde batetik bestera, ez? Eta gero ikusi zen 2016an Podemosek lortu zituela, historian lortu dituen emaitzarik hoberenak Euskal Autonomia Erkidegoan, zeren hauteskunde generaletan lehen indarra izan zen Euskal Autonomia Erkidegoan EAJaren aurretik. Eta gogoratu dezagun Podemos 2014an sortu zela alegia. 2 urtean lortu zuen lehen indar politikoa izaten hauteskunde generaletan Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez. Eta geroztik ikusi da gainbera prozesu batean sartu dela Podemos Hego Euskal Herriari dagokionez. Eta hor ikusten duguna da EH Bildu hauteslego hori berreskuratzen ari dela. Beraz, iruditzen zait EH Bilduk bere estrategia politikoa batez ere gai sozialen inguruan zentratu badu, bada ere bere asmoa zelako hauteslego hori berreskuratzea edo erakartzea. Eta zenbatuak diren emaitzek maila batean hori berretsi egiten dute, zeren badirudi bai Podemosek eta bai Sumarrek ez lukela representaziorik izango. Eta aldiz, EH Bildu oso maila gorean kokatzen da, beraz,
lortu du maila handi batean, oraindik itxaron behar da emaitza finalak izan arte. Bai, hori da hain zuzen aldaketa txiki bat izan berri da, unean unekoari adi izango bera, Oiana zer gertatu da, 28 berdin? Ba, berdinketa momentu hauetan, EAJak 28 eserleku izango lituzke, eta gauza bera, EH Bilduk ere 28, 11 PSek, PPek 7, Voxek 1, eta ez Sumarrek, ez Podemosek ez luke eserleku bakar bat eskuratuko. Une honetako datuak hori. Ba, joango gera gaurkotzen zifra hori, oraingoz behintzat 26 kontatuta dago, eta Oianak aipatutako azkeneko hori horretan sakonduko dugu sondeoak, baino are okerrago, errealitatea ez Sumar, ez Podemosek, oraingoz behintzat ez daukatela ordezkaritzarik. Akaso gerta daiteke espazio konfederal deitutako honen guztizko galera, Mikel? Bai, eta uste, oso datu esanguratxoa izango litzatekela, nik uste hor badagola 5. espazio soziopolitiko bat, eta akaso, hor nire ustez, akaso badaude pare bat, ez dakit, arazo egiturazko, ez? Alde batetik askotan aipatu da batasun eza, baina nik uste hori baino errotikoago dan arazo bat duela Ezker Konfederalak, eta hola, titular, hola, potolo xamarra batako dut, eta dela Ezker Konfederala ez dela konfederala, eta azalduko dut. Hau da, askotan esaten da, ez? Nolabait, alderdi periferikoa dira nunbait Euskal Herrian, Katalunian eta Galizian kokatutako alderdi abertzaleak. Baina, karo, hori Madril ardatz bezala hartzen balin badegu, aldiz Euskal Herria ardatz bezala hartzen balin badegu, esango nuke justu kontrako gertatzen dela. Hau da, zenbait eragile politikok Madril dutela ardatz organizatiboa, politikoa, ideologikoa, nazionala, eta gero hemen... Barkatu Mikel moztu bera izu, sentitzen dut, Sabin etxera jo behar dugu, bertatikan berriren bat edo, badator? Ekin etorra sagasti, Arratsaldeon? Arratsaldeon, hitza eskatu dizugu bai, gaur lehenago aurreratu dizugun bezalaxe, itsaso atutxaren balorazioa lehen hitzartze hori badatorrelako, ez dugu ahaztuko, halako enpate teknikoan gaudela, oraindik ere datuak ez zenbatzen hasita, Arabako datuak baldintzatzaile izango direlako, baina lehen balorazioa Sabin etxean Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean itsaso atutxak berak egingo duena. Arratsaldeon. Une honetan badirudi atzetik entzuten dugula, itsaso atutxa, tartetxo bate hartuko dugu, behar bezala entzuteko bere mezua, Mikel barkatu maztu dizu dela. Bai, esaten ari nitzena, hau da, berai, nire ustez, arazoa da, hain zuzen ere, Madrilen dutela ardatz organizatiboa, politikoa, eta gero hemen, ez dutela errotze, ez dakit militanterik, egiturarik, proposamen autozentraturik, eta zentzu hortan alderdi periferikoa direla, errespeto osoz diot, bai esaguruke politikoki, eta baita ere... Behar dugu beste behin ere, Euskal Gizartea, beste behin ere erakutsi dauala, hauteskunde egun baten demokraziak irabazi dauala eta normaltasun osoz izan dugula gaurko hauteskunde eguna ere Euskadiko herri guztietan. Beraz, eskerrik asko eta zorionak Euskal Gizarteari. Eta bestalde, oraindik datuak urriak dira, ikusi dozue, baina danadala badago lehenengo datu bat eta Euskadin boto gehien jaso dauen alderdia, Eusko Alderdi Jeltzalea dela beste behin ere, eta gainera 3 punto gainetik momentuz. Eta eskainuetan badirudi oraindik enpatean gagozala. Baina falta da ordu bete edo gehiago azkenengo datuak eta behin-behinekoak jakin arte. Beraz, lehenengo indarra beste behin Euskadin, Eusko Alderdi Jeltzalea. Tenemos pocos datos hasta el momento, según lo escrutado, y antes quisiera también agradecer a la ciudadanía vasca una vez más, que ha demostrado que la jornada electoral se ha vuelto a llevar. Lehenbiziko indarra, Oiana? Eta 11.009 botu jaso izango lituzkelako, EAJak, EH Bilduk ostera 138.646, euneko 35,69 hortaz EAJarentzat, euneko 32,84 EH Bildurentzat. Hori botu kopuruari dagokienez, baina eserlakoei begira, esan dakoa, berdinketa 28 eserlekurekin momentu honetan. Bota joko dugu berriro ere, aipatzen ari ginela, Sumar, Podemos, baina hola, momentu honetan burura etorri zaidan ere. Azkenean, Sumar proiektua Espainiar estatu mailan aintzat hartuta, Galizian bezala beste behin ez baldin badu ordezkaritzarik Euskal Autonomia Erkidegoan, Jolandarentzako golpelatza izango da, ezta?
Bai, eta, egia esan, ez dute gehiegi jarraitu, beraz, bereziki Euskal Herrira ekarrita, esango nuke, akaso ez duela, eta uste eta adibidez Alba Garziak kanpaina oso sona egin duela, eta debatetan esaterako oso papel txukuna jokatu duela, baina gero, hautagai bat baino gehiago behar da, eta hor, ezkenen behar dira, egiturak, behar dira, proposamen autozentratuak, eta uste hor daudela gabeziak, eta beste elementutxo bat, oraindik datuak osatu gabea direla probestuko de hau esateko, lehen aipatzen zenuten, bai Zurin eta bai Estitxu, bai zuen ere, akaso agendatik kanpo egon direla, hain zuen ere mugimendu feministak, ziklo aldaketa horretan aitzindari izan den mugimendu feminista, maigainan jarri dituen zenbait auzi, eta guztiz bat nator, eta usteet, zuzeuk egin dituzu, hainbat analisi zentzu hortan oso interesgarria direnak, eta ez direnak gaineraz soilik mugatzen hautagaiak eak gizonezkoak diren edo ez, baizik eta eak nork jartzen dituen hautagaiak eta nork kentzen dituen, espazio publikoa hartzeko apustu egiten duten kide ezberdinek, esate baterako EH Bilduko zerrendakideek zer nolako jazarpena jasaten duten, oso adierazgarri izan zen, Oihan Etxebarrietari zuzeuk egindako elkarrizketare, han egindako adierazpenen arira, bai Joseba Diezek, eta baite Manol Pradalesek berak ere nola baite gaitzetsi duten adierazpen hori, berak nonbait esan dezake, ni lehendakaria naizenean, oraindik hauteskundeak bete gabe, baina aldiz, Oihan Etxebarrietak ezin du agertu, hala izateko prestutasuna, ez nonbait Eusko Legebiltzarra eta Eusko Jaurlaritza berea, hau da, Eusko Alderdi Jeltzarena eta gizonena edo gizonona izango bailitzan. Beraz, uste etor, ziklo aldaketan sakonduko bada, zuek esan da bezala, badagoela zer sakondua eta zer egina salbuespenik gabe. Igual, horri tiraka eta lengo galdera uztarten saiatzen, pizkat, Ezker Federal honetan, orain bai ikusti dugu, bai Zumarrek eta bai Podemosek bere gain hartu dutela, arrotazunez emakume bat izatea lehenengo mailan, hala ere ni bai esango nuke, Podemos oso zentratua indula bere kanpaina uraldenen, alegia gizon bat, Arabako hautagaian, eta gero bai ikusi dugu, adibidez, Podemos eta Sumarren arteko negoziazio horretan Sumarren aldetik etzen Alba Gardia egon baizik eta Lander Martínez, beraz, berriz ere gizonezkoak boterea bere ganatzen. Egia da momentuntan bi indar daude desagertzeko aukera dakatenak, Sumar eta Podemos, eta justuki bi hoiek dira emakumeak daramatenak, beraz, momentu zaiak daudenean emakumeak lehen mailan ipintzin ditugu, gero porrotaren protagonistak bezala erakusteko, ez? Hau esan da, bai esango nuke, ez? Bai Sumarren galera edo Podemosen galera Espainia mailan ere irakurri behar dela, ez? Yolanda Diezen arira, eta Yolanda Diezen lidergora begira, izugarrizko porrota izan da, baina nik bai uste dut beste faktore badagoela, ez? Madrilera begira, eta da justuki Bilduk hartzen duen indarra, non eta nola ubikatzen duen EAJ benetan Madrilen protagonista bezalaz, ez? Madrilen izugarrizko aldaketa ere egoten ari da, ez? Zein da Euskal Alderdia, negoziaziorako kapazidade benetakoa duena Madrilen, eta nik uste bai municipaletan ikusi genuen hortxe aldaketa bat zegoela, beraz, krisia Alderdi Popularrena entzun dugu itxasatutza, eta horrela atera behar zan, ez? Alegia, hori da, bera hartu behar duen rola, baina hain izugarrizko krisi barnean daude, ez bakarrik Eusko Legebiltzarrera begira, baizik eta oroar alderdi bezala. Beste konexio bat egingo dugu, oraintxe bertan, Udane Arbeo, EH jarraipena egiten dabil Bilbotik, kaixo Udane? Kaixo guztioi, hementxe jarraitzen dugu EH Bilduren ekitaldian Bilboko Zabalgunea merkatuan, une batetik bestera helduko dira Peio Etxandiano lehendakari gaia eta Arnaldo Otegi baita ere, beste zenbait hautagaiekin batera, oraindik ez daude hemen bertan, baina esan digute, minutu eskas barru helduko direla dena den, 10:30 arte edo eta behintzat, emaitzat, behin betiko kontatuta dauden arte ez dira beraien balorazio eta agerraldia egitera aterako, momentuz esan dezakeguna da, zuek ere aipatu zuen, 36 botoen 36 dela kontatuta, estu leian dabiltza eta EH Bildu, baina hementxe ikus dezakegu, zenbait poz eta urduritasun ere nabari direla, algarak ere entzuten dira, txaloak noizbehinka, herri batzuetan EH Bildu aurretik doala ikusita,
baina oraindik ez dago ezer argi, behin betiko botoen kontaketa 10:30 aldera espero da, eta bien bitartean, mentxe bertan ikusten ditugu zenbait hautagai legebiltzarrean izango diren zenbait kide. Oiana Etxebarrietak EH Bilduren hauteskunde kanpainako bozeramaileak hitzaurrea izan du 8:30 eta berak denik eskertu die, EH Bilduren alde egin duten guztiak eskartu ditu, aipatu du baita ere ez, aurtengo kanpainan Osakidetza edota etxebizitzen auzia ere edota kontuak izan dituzela hizpide eta beraientzat ezker abertzalea dela aukera bakarra aldaketa nahi dute, aldaketa hori ematen ari da ikusi beharko EH Bilduren aldeko aldaketa den, ezker abertzaleak erabazi ezkero bere lehenengo aldia izango litzateke 2012tik datuek edo eta beraien aldeko botek gorantz egin dute eta aurtengoa historikoa izango da, hori da ikusten duguna beraien aurpegietan eta esan bezala une batetik bestara Peio Txandiano lehendakari gaia hemen bertan izango dugu, baina hemen plaza erdira etorri aurretik gelatxo batean izango dira behin betiko emaitzak argitu arte. Badi izango era eta segituan egingo dugu beste behin bat Bilborekin, orain behintzat Gasteizera jo behar dugu, Mikel Klaber, kaixo? EH Bilduren ahalduna izan da gaurkoan hemen Gasteizko Europa Biltzar jauregian, Unai, Gabon? Gabon. Zer modu joan da eguna? Eguna nahiko lasaia egin zait egia esan da, baina bai urduritasuna nabari izan dela bai beste aldunen artean, eta, orokorrean azkar pasa da eguna, gogoekin. Goizean goizetik egon zara hemen, ezakin nola kudatu duzuen gauza. Bai. Egun osoan zer egon gara hemen, txandak hartzen, baina orokorrean bai. Zein da aldunen lana hemen bozkak eta zentuetan? Modu batean laguntzea, bai maietan, baita ere bozka ematera datozenekin, eta modu batean dana ondo dijoala ere bermatzea. Giroa orokorrean ona, aldun batzuekin agian alderdi guztietako indarrak egotean agian nabaritzen da, baina orokorrean ondo, ez da? Noski, esan dudan bezala, urduritasuna nabaritu izan da, tentsio guneak ez dira egon, eta hortaz esan dezakegu egun lasaia izan dela. Bai, gauza arrarotxoak somatu direla, baina Baina, orain kontaketan ja dana normalatea da, ez dakit gauza arrarorek ez nabaritu kontaketetan. Bai, orokorrean, mai guztiak nahiko azkar joan dira, eta boskak kopuruan ondo atera dira, beraz. Azkarrak izan dira, ez dakit eskarmentua baduzu beste hauteskunde batzuetatik, ez dakit hau normala izaten den, edo berriz kontatu behar izaten da normalean. Bai, azkenan ez da lehenengo aldia hemen nagona, eta orokorrean, behin baino gehiagotan kontatu behar da, baina, oraingoan ez da horrela izan, behintzan dire mailan, alde horretatik pozik. Orain ja bukatzen, aktarekin aldarazo txoren bat egon dela dirudi, baina ja bukatzen, ezta? Bai, arazoak beti egon behar dira, eta oraingoan, kasunetan aktekin egon da, baina suposatzen dut konpondu dutela edo konponduko dugula jalaster. Jalaster amaitzen dugun hemen, eta joan gaitezken rekontua ikustera gurekin batera. EH Bildu gaurkoan Araban indarra hartuko duela, lehenengo indarra izateko aukera dauka, nola ikusten duzu, ze animo duzu? Bai, hori espero dugu. Momentuz zenbaketak edo, berdinketa esaten dut edo, hori bada guretzat azkenean gorakada edo, baina, aurretik esaten zutenekin alderatuz, espero dugu pizkatxo bat gehiago ere ateratzea. Nahi, bai, zaitugu ja lana bukatzen, eta bai, esan, bakatu? Bai, hain justu eten berra duen konexioa, azken orduko aldaketa aski esanguratsu batzuk baditugu ezta, Oiana, aldaketak badatoz eta ordezkaritza berriak. Bai, aldaketak, momentu honetan esango dugu parte, zenbatutako euneko 57koa dela, eta hor, EH Bildu aurretik jarri da momentu hauetan, 28 eserleku izango lituzkelako eta EAJak berriz 27, PSek 11, PPek 7 eserleku eta Sumarrek bat izango luke
Voxek ere beste bat izango luke, Arabatik datorren hau, kasu honetan. Eta Sumarrena ere Arabatik etorriko litzateke. Horrein zuzen, Euskal Hauteskundeak.eus izeneko webgune horretan hor badago atal bat, azken jarlekoa izena duna hor ikusten dugu leia bizian badaudela Araban Sumar eta Eusko Alderdi Jeltzalea, Eusko Alderdi Jeltzaleak 176 boto beharko lituzke berriro eserleku hori berreskuratzeko, eta horiek ala berdindu alizateko EH Bildurekin, Bizkaian antzeko tartea Sumar ere gertu, beira, pentsa, nolakoa eraldaketa izaten ari den gau honetan, Sumar, hemen aipatzen dute, azkeneko jarlekoa hori bai, hemen leian EH Bildurekin izango luke, eta Gipuzkoari dagokionez hemen gauzak behintzat ebatziagoak dirudite, zenbaketa 160raino heldu delarik, Alderdi Sozialistak 1472 eserleku beharko lituzke, hor EH Bildu lortutako eserleku hori eskuratu alizateko, pixkat, akaso mainstreama izango da gaurko honetan, baino denak Arabara begira. Bai, eta justuki badirudi Sumarretik zartzerakotan Arabatik izango dela, eta Arabako hautagaia Ezker Anitzako hautatzia da, beraz Sumarreko, edo Yolanda Diezeko indarreko jendea ez da sartzen, Ezker Anitzakoa mantentzen da, Gipuzkoarra bide batez hautagaia, eta nei bai gustatuko litzaidake erreparatzea ointxe berdan Alderdi Popularrak eman duen titularrari, Lauda Garrido atea da, eta beak esan berri du, bere boskak aldaketaren alde daudela, eta emango dutela dana Euskal Herritarrei, nik ez dakit hau AJ-ari mezu bat den edo momentu honetan bagaude begira, PSeri eta PSek eta EAJak, koalizio hori nola revalidatu, baina nioka zentzazio Alderdi Popularra hauteskunde hauetan protagonismoa nahi duela. Gogora dezakegu, municipaletan, bai Gipuzkoan, eta bai Gasteizen bere boskak eman zuten EH Bilduri kentzeko, gratis eta more, esan zuen Carlos Iturgaizek, honetan ez dut uste gratis eta more izango denik, orduan oso ondo ikusi behar dugu Alderdi Popularrak lortzen dituen emaitzak, zeren gora egiten badu indarrez aterako da. Lehen balorazio bat lortzeko gurekin daukagu Alberto Alonso, Alderdi Sozialistako legebiltzarkidea. Kaixo, Alberto? Opa, Gabon, bai. Bueno, ikusten dugu behin-behineko emaitzen arabera, hor, akaso bete daitekela, kanpainan, azpimarratu duzuen hori, gobernu eraketan, estrategikoak izango zaretela, ze oraingoz behintzat, 27 eserleku ditu Eusko Alderdi Jeltzaleak, Alderdi Sozialistak 11, horrek kalkuluetan ematen du 38 iraltzeko, ez da? Bale, hori ematen du, egia da, eta barkamen eskatu behar dut, zeren kotxean nago, eta ez da euskat datuak eskura, baina hori ikusi dut, lehen kolegiotik urten baino lehenago, eta bueno, hori egia baldin bada, guk behin baino gehiagotan esan dugu, geure hemendik aurrera datorren eztabaida ez dela izenetan oinarrituko baizik eta programan, zer nolako politikak egin beharko ditugun urrengo 4 urtetan. Eta hortaz hitz egingo dugu hemendik aurrera. Hor badirudi, Gipuzkoan, hor ikusten ari gera azken jarlekua, hor leian, pixka egoera konplexuago batean izango dela Alderdi Sozialista, 1343 boto beharko lituzkelako, une honetan, EH Bilduri beste jarleku bat eskuratu ahal izateko, baina behintzat Bizkaia eta Araban pareko 4 eserleku, herrialde bakoitzetikan, pixkat nolako balorazioa egingo zenuke oreka honen inguruan? Bueno, ikusita zer nolako polarizazioa egondan, kanpaina honetan, nik uste, zuk esaten didazun emaitzak, eta ondiokan provisionalak direla ikusita, nire ustetan, positiboak dira, Igo egun dugu, ahonditzen gabitz, igotzen gabitz, beratzik geneukan, gero 10 eduki dugu, eta ontsen 11, ikusiko dugu, aber nola bukatzen den gaba, baina, positiboa da, bintzat, igotzea beti positiboa da, Hor gainera, beste elementuetako bat ere izan daitekeena da, kaso Eusko Alderdi Jeltzaleak, eserleku batzuk galduta, horre Alderdi Sozialistak esaterako gobernu osaketan rol esanguratsuagoa, kompetentzia gehiago eskatuko ziren, horren baitan? Bueno,
lehen esan dizut eta berriro esango dut, ez? Guk hemendik aurrera daukagun eztabaida bakarra, programa da, zer nolako politikak egin nahi ditugun urrengo 4 urteetan, eta hori izango da gure eztabaida, ez? Hortik aurrera ikusiko dugu zer numero daude, zer nolako ekuazioak egin behar diren, baina guretzako oinarri funtsezkoa zera da, programa eta zer politika nahi ditugun egitea. Guk hori argi daukagu, esan dugu kanpainan zer nahi dugu osasunerako, zer nahi dugu krisi klimatikoa enfrentatzeko, zer nahi dugun hezkuntzan, eta horreri buruz hitz egingo dugu hemendik aurrera. Hau ez da izenetaz hitz egitea, baizik eta zer nolako politika nahi ditugun. Eta hortik aurrera ikusiko dugu zer nolako ekuazioa formatzen den, ez? Gabe bukaeran, edo hemendik ordu batetara edo ordu pare batera da. Xetasun guzti horiekin gelditzen gara, Alberto, eskerrik asko. Zeuri, eta gabonon. Berdin, hortxan geneukan Alberto, pozik eserleku bakarra, baina urrea balioko duen eserlekoa izan daiteke ez da, eguzki? Kasu berenean eserleku bakarra edukiko lukela, eta konparatzen badugu duela 4 urte Podemosek zeukan representazio elektoralarekin hor gainbera handia dago. Hor argi dagona da, ezkerreko boto baliagarria izan dela, eta horren onuradun nagusia EH Bildu izan dela. Lortu du azken finean, hauteslego horren zati handi bat erakartzea. Lehen komentatu da, ere bai, gobernagarritasuna, EAJ gehi PSek 36, edo kaso berena 37 izango lituzke, gobernatu alizateko edo gehiengoa eduki alizateko 38 beharko lirateke, horrek esan nahi du, 3. alderdi baten laguntza beharko lukela. Egoeraren arabera, sumarreko hori izan daiteke nahikoa, edo PP-rena beharko luke. Hor segurtasun gehiago izango luke, eta horrek benetako zalantzak eta kezkak sortzen ditu, naiz eta nik ez daukadan zalantza hundirik, gehiengo absolutua lortu ala ez, EAJak eta PSek paktu bat adostuko dutela, besteak beste, maila ezberdinetan akordioak dituztelako, Espainiako Kongresuan, Nafarroako Gobernuan, diputazioetan, udaletan, eta orduan, PSek EH Bildu sostengatuko balu EAJaren kalterako horrek izugarrizko karambola eragingo lukela eta Espainiaren gobernagarritasuna eta beste instituzioena ere kolokan jarriko luke eta ez dut uste PSE hortarako dagoenik eta gisa guziz erabaki ez dut uste hemen hartuko denik, baizik eta Madrilen hartuko dela uste dutez. Argi dagona da eta lehen komentatu izan da 3. puntu gisa, azken eskainoak boto oso gutxigatik erabakiko direla. Gogoratu dezagun duela 4 urte, gogoratzen naiz, gau elektorala hemen bertan komentatzen ere ginen, eta momentu batean EH Bilduk 23 eskaino zeuzkan, eta azken momentuan 21 pasa zen. Beraz, bi eskainoko dantza horrek izugarrizko eragina eta izugarrizko irakurketa aldaketa eragin dezake. Eta gero azken puntua, EAJak segurazki botoetan irabaziko du. Hor, 18.000 botoko diferentzia ateratzen dio momentu honetan EH Bilduri, baina eskainoen inguruan hor bai zalantza gehiago dagola eta parekotasun askoz ere handiagoa. Oiana? 18 baino 20.000koa momentu honetan, berriz ere, aldaketatxoa izan delako, eta berriz ere berdinketa izango ginatekelako momentu honetan eserlekoi dagokienez, EAJak 28 lituzke, beste horren beste EH Bilduk, PSek 11, PPek 7, Voxek 1, eta une honetan sumarrek ez luke eserleku bakar batera izango, ez da Podemosek ere. Xetasun aldaketa horrekin helduta, bat egingo dugu, Sabin Etxerekin, Ekine Atorra Sagasti daukagu eta guri konektatuta, kaixo Ekine? Bai, Gabon, zuen eria jarraitzen ari gara, Sabin Etxeatik, eta analisi hauei nolabaiteko segida emanaz, 170 buelta hori kontatuta, 28, baina enbate teknikoa, baina aratago joan daiteke gaurko gaua, eta antzematen da, Sabin Etxeako prentsa aretoan, zenbat kazetari, zenbat kameralari, zenbat edabide, eta estatu mailako presentzia zenbat eroinokoa den. Izan ere, Eusko Alderdi Jeltzalearen hegemonia kolokan egon daiteken gaua da, hauteskunde ezoikoak dira zalantzari gabe, eta gaur gauan arreta nagusi bada Eusko Alderdi Jeltzaleak zer nolako emaitzak aterako dituen bainoski, baina ea ezker independentista izango den garaile, eta naiz eta gobernua ez osatu horrek utzi dezaken arrastoa aurran direlako europearrak eta gerora udal eta foru hauteskundeak. Antzematen da, estatu mailan arreta erakartzen duena Euskal Herria Bildu lehen indarra izatea, emaitza honenak eurak izatea eta Eusko Alderdi Jeltzalea atzean geratzea. Tira,
Datuak datu, parte hartzeak Araban zalantzarik ez eragina izango duela, ez soilik emaitza orokorretan, esan dezakegu eskuin muturra kanpo geratzea ere, akaso Arabanen esku gera daitekela, beraz datozen orduotan, ugari izango dira gako garrantzitsuak argitu beharrekoak eta prentsa areto honetan, itsaso atutxari berari entzun diozue, zur, hitz gutxi izan ditu Eusko Alderdi Jeltzaleak. Azken hauteskundeak eta aurrekoak alderatuta, ez dutela galerarik izan, lehen indarra izaten segitzen duela, eta zorion mezua Euskal jendarteari demokraziareketan parte hartzeagatik. Baina hitz horien atzean, urduritasuna egon badago, bilduta segitzen du Sabinetxean Eusko Alderdi Jeltzaleko zuzendaritzak, eta datozen minutuotan emaitza xeagoak izan hala, espero ditugu, noski, Andoni Ortuzarren lehen hitzak eta Pradales hautagaiarenak. Andoni Ortuzarrek kanpaina honetan esandakoak berretsi beharko ditu eta ikusteke datozen ekuazio politikoak zer nola josiko dituzten. Argi dagoena da, mugarri izango dela apirilaren 21 eta bihartik aurrera joko politikoak bestelako kolore batzuk izango dituela eta estatuari begira berriz aintzat hartzekoa, Ezker Independentista eta bi bloke subiranistak Euskal Gobernuaren ez dakigu parteide biak, baina ganberan jaun eta jabe izan daitezkela, hori mahai gainean den auzia da. Bueno, horiekin gelditzen gera, oraingo 300 metro gerturago gertatu dena ere aipatuko dugu, EH Bilduren egoitzara heldu berri da, Peio Txandiano eta baita ere alderdiko ordezkaritza guztia, 28 eserleku izango lituzke EH Bilduk, une honetan behintzat 7 eserleku gehiago, eta horien atzean dagoena da, 8 eserlekutara heltzen dela Araban, 2 eserleku gehiago, 2 eserleku gehiago Bizkaian, 3 eserleku Gipuzkoan, hasieran hitz egiten genuen egonkortasuna, beira, pentsa, esaten genuen akaso aldaketa, baina aldaketa nabariena herrialde guztietatikan EH Bilduri dagokionez, Gipuzkoan dago bere postua askoz gehiago egonkortu duelako, ez ditu? Oraindik zenbakiek asko dantza egin dezakete gaua bukatu arte, oso boto gutxira daudelako azken esarleku horiek, baina nik uste dut jada zenbaki hauekin irakurketa batzuk egin daitezkela oso nabarmen. Gipuzkoa, lehen Mikelek aipatzen zuen, izan zen lurralde bat, non azken hauteskundeetan nabarmen EH Bilduke irabazi zuen, eta non ez duen gobernatzen. Eta hain zuzen ere, gerta daiteken berdin-berdina, oraingo hauteskunde hauetan. Ez badu irabazten ere, igoera eta jaitsierak ikusita zenbakiak izugarria dira. Eta horrek EAJ jartzen du oso posizio zail baten. Oso posizio zail baten bazegoen aurretik. Eta horren kristalizazioa izan zen hautagai aldaketa zelako modu traketxean egin zuten eta zelako barne krisia irudikatu zuen hain zuzen ere, asteburu horretan egon ziren filtrazio kateek, irudikatu zuten alderdi bat, ez dagoena un negozio batetan, ez dagoena ondo josita, eta emaitzak edozein izan da ere, krisi horri heldu beharko diote. Baina ikusten dugu nola, dantzan dabizen esarleku hoien artean, momentu batetan, gehiengo hori peserekin daukatena, egonda, mugan, 38 egonda. Orduan, aldaketa hori bai izango litzateke aldaketa bat, benetan esanguratsua. Eta beste aldaketa esanguratsu bat, ere dantzan dabilena etengabe, da fasismoa, Vox, ez egotea Euskal Legebiltzarrean, horrek asko aldatzen du dinamika parlamentarioa, eta Voxen ordez, noski adibidez, sumarreko ordezkari bat egotea, eta pixkat atzera begira jarri gara lehen espazio horrek eukiduen bilakaeran, eta nik esango nuke zelako akats estrategiko izan zen espazio horren partetik. Podemos aldugu zirenean, eta erabaki zutenean, euren lehia eremua izango zela EH Bildurekin, eta hori oso nabarmen ikusi zen, Pili Zabala hautatu zutenean hautagai moduan, eta ez hainbeste, nolabait estatu mailako ezker, baina identitatez espainola izan daitekeen horretan, boto lehia horretan adibidez alderdi sozialistarekin sartu izan balitz. Aldaketarako zenbakiak gaur egun eremu horrek beste apostu estrategiko bat egin balu, agian, beste batzuk izan zitezken. Niri iruditzen zait oso epe motzeko erabakiak hartu zituztela eta ez zutela benetan arnaz luzeko hausnarketa estrategiko bat egin, agian hain zuzen ere euren proposamena ez delako
hemen autozentratua, lehen oso ondo esan duzu moduan, eta gehiago bizi direlako Madrileko estrategiari begira eta ezain beste gure herrian benetako eraldaketa aurrerakoiak nola gauzatu, ezta? Baina nik uste dut jada emaitzek esaten digutela EH Bilduren gorakada izugarria dela, errekorra lortuko du hauteskunde hauetan, bai portzentajean, bai esarlekuetan eta bai boto kopuru absolutuetan, eta errekorra asko gaitik. Justu, horren irudikapena ere izango da gaurko honetan Bilbon hor sortuko dan jende topaketa hori, hasieran adirazi digute txalo deixente bat zeudela, goiz honetako detaile hori bera, nola Pello Txandiano nola jasotzen zuten, ari Pello lehendakari esanez, giro horren berri jaso nahian, udane Arbeoren gana joko dugu, udane, zer nolako da? Giroa, nolako izan da Pello Txandianoren etorrera hori? Bai, unkigarria izan da eta izaten ari da gaurko eguna, Pello Txandiano sortzeak, pasillo moduko bat egin diote bai militantek eta hautagaiek, eta Pello Txandianorekin batera zioazen Arnaldo Otegi, Nerea Kortajarena, Arkaitz Rodríguez, denak batera hemen Zabalgunea merkatuko gelatxo batera sartu dira, eta denek txalo artean algara zalaitasuna ikusten zen euren aurpegietan, izan ere zuek ere esaten ari zarete, baina EH Bildu boto asko ari lortzen inoizko boto gehien, beraien aldeko botoak azten ari dira urtez urte 2012tik ona, eta gaurkoan ikusten ari gara baita ere hemen dauden militanteen aurpegietan algara, zoriontasuna, egun historikoa baita beraientzat, herri askotan orain arte lortu ez dutena lortzen ari dira, gaientzen ari dira herri askotan, momentu 170 dago kontatuta, estuan dabiltza jeltzaleak eta sobiranistak, 28 eserlekurekin, ikusi barko da, amarterriak aldera 100% kontatuta daudenean boto horiek, zer ikusten dugu zoriontsu algaraz txaloka ari direla, hautagaiak hemen bertan ditugu gure atzean plaza duela 2 ordu gutxi zegoen, baina orain bertan jendez gainezka ikusten ditugu, subiranistak daude gaurkoan hemen aurrean, eta urduritasuna, baina poza dago beren aurpegietan, eta ikusi barko dugu une batetik bestera, bozketa kontatuta dagoenan, 100% kontatuta dagoenan, agerraldia egingo dute Pello Txandiano lehendakari gaiak eta Arnaldo Otegi. Momentuz, itxaron beharko dugu, pazientzia eduki, eta boto hori jarraituko dugu. Itxaron beharko da, baina azken uneko kontaketa eginez eta entzun da bertan, udane handikan entzun ditugun horiek badirudi aldaketaren bat badagola, udane eskerrik asko, Oiane, zein da aldaketa hori? Hain zuzen ere, Sumarrek Araban momentu honetan eskuratu duela eserleku bat, momentu honetan eserleku hori EAJ-arena izateko honek beste 127 boto beharko lituzke, esan dako, jarleku hori lortzeko. Horre, leia bizia eserleku horiengatikan, Sumar, EAJ, eta horrek azkenean eragina EH Bildurengan. Geure maira batu zaigu, Iñaki Altuna, naizeko zuzendaria, Gabon, eta eskerrik asko etortzegatik. Gabon zuei. Pixkat, erredakziotikan etorri berritan, nola ari zarete bizitzen gaurko arratsalde hori? Minuturo, ez? Azkenean hori da momentu honetan eserleku dantza hori, ez? Batez ere Araban, naiz eta, ikusten da, egoten dala ere Gipuzkoan eta hurbilpen batzuk eta mugimendu batzuk, baina badirudi Araban da, jokoa eta horre markatuko luke, berdinketa bat hori eserlekutan, edo EH Bilduk irabazte hauteskundeak eserlekutan, ez. Eta horrek politikoki, emango lioke hauteskunde honi beste titular bat, ez. Eta horrek jakina, badu bere garrantzia. Segurazki gaur gertatzen dena gertatuta ere, itxaron merkatu horren astera arte, zera edo bozka horrek ere ez da lehenengo aldia, ez litzateke lehenengo aldia izango alakori gertatu danik, ez? Lehen hori uste bitan edo pasada izan dela hori, aldaketa hori. Eta, kanpoan edo Ipar Euskal Herritik bozka egiten dugunok, edo munduan zehar egiten dugunok, izan dezak eragin bat. Ez dakit hor,
Bueno, behar badigo beste azterketa bat, igual ez ditut hain hurbil bizitzen, eta igual beste jokabide batzu dauzkate kanpoan bozka egiten dutena, bat zero sorti daudenak, ez? Igual igual abantail bat izan dezake hor, tradizioz, edo, bueno, ez dakit, bueno. Bueno, bizkat horri daukenez ere elementu esanguratsua da, EH Bildu zuzenean Hego Amerikaraino joan dela kanpaina egitera. Bai, baina, bueno, bera ez dago, kasu honetan, suposatzen dut, lehiatuko alko liokela EH-ari, baina ez dakit sumarrek gaitasun hori izango duen. Baina, bueno, hau, espekulazio hutsa da, ez da hori. Eta, bueno, hori da elementuan uste gaur une honetakoa, ez? Aber, nork, bueno, EH Bilduk sumarrek hartuko balu eserleku hori, EH Bildu izango litzateke eserlekutan garaile eta hori. Eta bozkai dagokionez, ni uste talde batetik, bueno, badala oso zaila zala EH-ak nagusitasunei galtzea Bizkaian duen, bueno, pixuagatik, baina bai da oso esanguratsuan ere iritziz, bozka galdu duela, baina ez aurreko hauteskundetatik, nez eta parte hartzea 10 puntu igo den, EH-ak bozka galdu du. Zene da, iguen dala 4 urte, baina bozka gutxiago bateako ditu. Seguruna, espaldi mado, gero bestela moztu, korteetan, eta hori, baina uste dut, bentsat tendentzi hori ikusi dugula bentsat lehenengo datuekin, eta guzti hori, hori ikusten dara. Eta beraz, bueno, nik uste hori oso datu esanguratsua dala, bueno, leheno erdi brometan esaten genuen, bueno, egongo zan EH guenda 4 urte, hauteskundeetan egoitzan bakarren esaten, bueno, badakigu zein dan gure azpiko zorua, ez? Gure marka bajuna zein dan bakigu, hauteskunda buena, ez da hori izan, ez? Eta horrek, bueno, nik uste zer pentsatu ekarriko dula EH-an, ez? Eta gero politikoki, bueno, hemen zeitun hasiko da aliantzen eta paktoen hori, eta hor baridiruri, sorpresa gutxi ongo dala, ez? Antza, soeri eta PSeri eta EH-ari emango du, ez? 38 horiek eskuratzeko eta gobernua osatzeko, ez? Hori aurre ikusi daiteke edo pentsa daiteke, batez ere, kanpaina esan direnak esan da gero, ez? Eta nik, bueno, gutxi gehiago hoxe, hola, pote prontuan. Gain justu, aipatzen ari zinen bitartean, beste aldaketa bat. Bai, zenbakidantzak bere horretan jarraitzen du, berdinketa zitze egiten jarraitu beharko genuke, baina eserleku bana galduko lukete kasu honetan, bai EH-ak eta baita EH Bilduk ere, 27 eserleku momentu honetan, zenbatutako 100,64 da, eta esan bezala momentu honetan EH-ak 27 eserleku izango lituzke, EH Bilduk beste horremeste, 27, PSek 12, 7 PPek eta Sumarrek bat, Voxek ere beste bat, Podemosek bakar bat erez. Hori da, aldaketa hori Gipuzkoan etorri da, 1.000 boto edo pigeixagotara zegon azken eserleku hori, baina orain azken jarlekua Alderdi Sozialistak lortu du eta 571 botora dago EH Bildu. 500 jetxi da, osea, aldia EH Bilduren alde ikusten zan nunbait aizala, hori, fenomen hori gertatzen bi golpetan, ez? Izango da leku jakin batzutan, hori ez, kontaketa. Bueno, ala ere hortan, bueno, hori ikusiko da, baina egia da, elementu hori, hor egondala hori, gertatzena, ematezuen aldia momentu batean 1.200, 1.300 ibili dela, eta nahikoa izango tezen, baina, bueno, ikusten danez, zenbaketan noan, ze eritan edo ze zentrotan egindan, horrek, bueno, ikusiko dala ere, guendik badago sorpresarako ni ustez, esan bezala, guendik ere kanpoko bozka ere kontatuko du eta hori aipatzen zenuen hor gobernagarritasuna eta gero baita ere hor Alberto Alonsori saiatu gera pitin bat zirikatzen, horre zer gertatuko den eraldaketak baldin badaude, Alderdi Sozialistak zer nolako esanguratsutasuna izango lukeen gobernuaren baitan, behintzat uneko egoera honekin badirudi Alderdi Sozialistak gehiago eskatuko lukeel, ezta? Pentsatzekoa da, ez, azken balea, bueno, egia da, nik uste, Alderdi Sozialista izan ditula gauza batzuk alde, ez, bada, bueno, Madriden gobernatzean nik uste, onerako duela olako gauzetan, eta gero beste alde batetik PNV-ren jetxierak ere, bueno, azken batean PNV aspalditutun fenomenoa da, leheno denetatik jasotzen zuen, eta denetarik jasotzen zuen, eta bain denetarik galtzen ari da, ez, pixka bat hori izan daiteke. Eta ni uste, zentzu horretan, beste alderdiek, beste alderdiak ari direla pixkat, gauza bentsat, berreskuratzen, edo hori ez. Alderdi Sozialistaren kasu izan daiteke,
eta PP-ren kasu izan daiteke. Gogoratu behar da bi alderdi horiek ze nolako ordezkaritza izan duten legebiltzar horretan, ez? Ez dakit PP emeretzira eritsi zen bere garaian, eta beraz hor badode boltsa, hautesle boltsa batzu, eskuragarri ez, esan behar da adiz eskuinaren aldetik PP bat igo dala, eta Vox jarraitzen duela, hori nire uste esanguratsua dela, ez? Ze mendea guain arte esatezan, PP joko zala, baina Vox ez zala, bantza Vox mantentzen da, eta PP bat igotzen du, ez? Uste hori datu esanguratsua dela, ez? Baina, esan daiteke, normala zela alderdi sozialista igotzea aurreko hauteskundetik hona, nik uste ez zala fenomeno, ez zala oso harritzekoa. Eguzki, zuk zerbait aipatu zen, nahi zen, ez da? EAJak lortu dituen emaitzen inguruan, segurazki botoetan, boto gehiago eukiko ditu. Aurrekoan baino. Bai, zeren aurrekoan 350.000 lortu zituen, eta jada 354.000 dauzka. Beraz, botoetan pentsa daiteke zertxo baiti igoko dela. Ikusten badugu azken finean... Baina botoko burutan diote. Ezkerik esan dut, nik gauen aseran, ikusi datua zala, naiz eta 10 puntu igo, posible zala, bozkaz geistea. Pixka pasatuko du, egia da jetxera oso handia dela, baina... Bai, eta gero ikusten badugu azken lau hauteskunde autonomikotan EAJak lortu dituen eskainoak, horkila izan da, 27 txikiena eta 31 handiena, ez? Orduan hor kokatuko litzateke horkila apalenean. Horrek erakusten du, gainbera eta desgastea jasaten ari dela EAJ, lurralde guztietan eta aurreko hauteskunde municipal, foral eta generaletan ere hori ikusi izan, eta hor baieztatzen ari da fenomen hori, baina hala eta guztiz ere, horrek erakusten du ere, badaukala zoru nahiko sendo bat eta base elektoral nahiko sendo bat, zeren oraindik ehuneko 35 lortzen du, eta 350.000 botoko langa hori segurazki gaindituko du. Hor pixkate alderaketak eginez, 2020ko datuak hartuta ikus dezakeguna da, Eusko Alderdi Jeltzaleak 2020an 359.000 botora heldu zela, une honetan 354.000 bototan dago, beraz galera zen hainbestekoa izango, hazi dena batez ere EH Bildu da, hemen ikusten da aldaketarik esanguratsuenetakoa. 2020ko 250.000 boto ingurutatikan une honetako 317.000 botora igaro da, horre alderdi sozialistari dagokionez, goraka da, aipatzen genuen moduan, une honetan behintzat, 122.000 boto ingurutik 140.000 heldu baita. Ostera, elkarrekin Podemosi dagokionez hemen bai dago galera handia 72.000 bototik 22.000 botora jeisten baita, eta alderdi popularrari dagokionez esango dugu goranzko joera 60.000 boto zeuzkan 2020 urtean 90.000 heldu da, pixkat gorakada anitzak, beraz geroko valorazio positiboak hasiko dira zaten denok gara gara pixkat elementu horietan ere kokatu dira. Baina, parte hartze 10 puntu dira, igoera batzuk, ez dira igoerak, zuzen portzentualki PNV EAJ da gehien galtzen duena, seguru eski, baina besteak ere, ikusi beharko litzateke, baina jende asko ze gehiago bozkatu dut, horrek, ikusi. Gero baita ere beste aldatu den beste elementu bat, abstentzioa une honetan 37%koa da, 2020 urtean 49%, hor azkenan aldaketa egon da. Zurin ez dakit zerbait aipatu nahi zenuen? Ez justuki, ari nintzen pentsatzen, gero esan zenuten, pesek aurten eskatu ezake gehiotan ikusten hemen ere beste elementu bat dagoela, eta da pesek bere liderra ere aldatu duela, eta eneko Andueza Idoiarekin konparatuta beste estilo bat dauka, eta bai kanpainan ikusi dugu, protagonismo gehiago, askoz maskulinoagoa, bide batez, eta orduan ikusten negoziazio horretan ere bere lidergoa ez bakarrikan zerk eskatzen duen, baizik eta ze presentzian duen ere ikusiko degula, indartuak ateratzen dira PSkoek justuki, EAJak
geisten denagatik, ez? Eta, bueno, EAJak EH Bilduri dion beldurragatik, baina nik uste dut Eneko Andueza protagonismo asko eskatuko dugula urrengo egunetan, eta ikusiko dugu gainera bere formak biziki maskulino hoiek. Alderdi sozialistak portzentaietan oso gutxi egiten du gora. Azken finean ikusten badugu aurreko hauteskundetan 13,75 lortu zuen, eta kasu honetan zertxo baite gora egiten du 14,51rekin. Eta gero Anduezak bere nortasuna aurkezten du, baina kanpaina osoan zehar ikusi da behin eta berriro nola Sánchez 3 aldiz etorri den, hainbat ministro sozialista etorri diren, eta ez da hainbeste alderdi sozialist PSek dinamika propioa daukala Euskal Autonomia Erkidegoan, baizik eta Espainiako Sánchezen dinamikari heltzen diola, eta horrek mantendu egiten du, orduan pixkat, datuak zentzu horretan pixka trampatia dira, zen ikusten badugu boto kopurutan eta portzentaietan zertxo bait gora egiten du, baina ez da oso gorakada nabarmena esango nuke. Bain zuzen, telefonoaren bestaldean daukaguna Iñigo Martínez, Sumarreko kidea eta Izquierda Unidako koordinatzailea Euskal Autonomi Erkidegoan. Arratsaldeon, Iñigo? Kaixo hon. Bueno, badirudi horre Arabako eserleku hori egonkortzen ari dela, pentsatzen dugu balorazio baikorra honen arira, ezta? Bueno, a ber, mitxa guztiak ikusten ari ditugu, eta Arabakoa bai, egonkortzat ematen dugu, 2005 bozka baino gehiagoren aldearekin ja nik uste sartuta dagoela parlamentuan, eta alde horretikan presentzia mantentzea, nahiz eta momentuz bakarrik batekin, berri hona da, gaude leian, Bizkaiko eserleku hori, orain azkenengo datuen arabera alderdi sozialistarekin borrokatzen, eta zaituko gara, eta nik uste, esperantza dukagu, Alba Garziak berak, baitare egin duen kanpainaren ostean, hor sartzea, eta behintzat, bi zertuko horiek lortzea. Hor ikusten dugu azken jarleku hori Bizkaiari dagokionez Alba Garziarentzako 801 botora egongo litzatekeela alderdi sozialistak lortu baitu azken eserleku hori, alare ikusten dugu kontaketak dagoeneko estu samar daudela. Bizkaian 196,5, Gipuzkoan 197,7, 196,2, baina alare horiek aipatuta lehen geure artean ari ginen aipatzen, honek emaitza honek ere zer nolako eragina izan dezaken Sumarreko proiektuari Espainiar estatu mailan, hor Galiziaren aldera helburuetako bat ordezkaritza lortzea, gero proiektuaren egonkortasunari begira, ezta? Bueno, lehenengo helburua ordezkaritza lortzea zen, hori ematen du lortu dela, eta gero noski ere bai, balorazio bat egin behar da, azkenean, zenbat boto galdu dira, espazioaren zatiketarekin, Podemosek 2 inguru ateratzen ari ditu momentu honetan, eta horrek ez du ezertarako balio, azkenean ez dauka ordezkaritzarik ez, orduan, nik uste hauteskunde guztien ostean bezala egin behar den ariketa sakona, ez da hoia sakona, eta nik uste behintzat ordezkaritza mantentzea berri ona dela, baina saietuko gara batuketa honetan, eta baita ere, segurazki Bizkaian eta Araban zeraren rekontuetan ostiralean, mugimenduak egon daitezke ez, Araban ematen du ezetz, momentu honetan, telefonoz nabienez ez daukat azkenengo datua, baina uste dut 3.000 botoen aldea daukagula gure eserlekoa mantentzeko, eta, ikusiko dugu Bizkaian, boska guztiak, ez, eta akta guztiak berrikusi behar ditugu, lortzen dugun eskaini hori, eta gero, proiektuari begira, baltasunez, bai ezkeren itzatik eta bai Sumarretik zaituko gara, gauzak hobetzen, eta nik uste dute espazio politiko bat existitzen dela bai Euskadin eta bai estatuan, eta, jarrituko dugu lanean indartzeko horrengo hilabeteetan, orain Europar hauteskundeak ditugu ere bai, eta, horretan gabiz. Bain zuzen, esango dizut Iñigo, 3.196 boto, eskerrik asko gurean izateatik. Bai, zuri, agur. Gaueko 10 dira. Hauteskundeak naiz irratian.
Goizeko ez, gaueko 10 barkatu, ohitura santuak sentitzen dut. Goizetan hemen dagoenak badaki, 10etan ere izaten garela hemen, baina serioski begira. Dagoeneko kontaketa orokorra, ia 98ra heldu da, eta konexioen errepasoa ere egingo dugu, kalean bertan baitira, 11 telebistako kideak, Mikel Klaberrekin hasiko gera, Gasteizetik. Mikel? Gabon, Araban, zenbatutakoaren datua, 87%koa da, eta momentuan esan dezakegu EH Bildu hauteskundeen irabazlea izan dela. Araban, 53.000 boto baino gehiagorekin 8 eserleku lortuko zituen momentu hauetan, pasaden hauteskundetan, 2020ko hauteskundetan, baino 2 eserleku gehiago eta 13.000 boto gehiago eskuratuz. EAJ izango zen bigarren indarra, 7 eserlekuekin, aurreko hauteskundetan baino 2 gutxiago izango zituen, 2 eserleku galduko zituen, PSek 4 eserlekuekin geratuko zen, PPek 4 ere izango zituen, aurrekotan baino 1 gehiago, eta Vox eta Sumarrek eserleku bana eskuratuko zituzken. Voxek aurreko hauteskundetan lortutakoa berrituko zuen aurrengoan, eta Sumarrek eserlekua irabaziko zuen Araban, EAJarekin leian dagoen eserlekua da, baino momentu hauetan egonkortzen ari da. Aipatzekoa dugu adibidez Bastidan gertatutakoa, Bildu 3. indarra izatetik lehenengo indarra izatera pasa da oraingoan, eta EAJ lehenengo indarra izatetik 3. Momentu hauetan Bastidan PPek dauka alkatetza eta bigarren indarra izaten jarraituko du. Laudion gertatutakoa ere aipatzekoa 2020an EAJ eta EH Bilduren arteko aldea 1000 boto ingurukoa bazen, oraingoan berdinketa egonda Laudion, EH Bildu eta EAJaren artean 3.327 boto eskuratu du alderdi bakoitzak. Gasteizen ere Euskal Herria Bilduk udal hauteskundeak irabazi zituen eta lehen indar bezala egonkortzen ari da momentu hauetan Euskal Herria Bildu Gasteizen, oraingoan ere lehenengo indarra izango zen esaten dugun bezala, 188 baino gehiago ja zenbatuta, EH Bildu lehenengo indarra Araban, lehenengo aldiz Ezker Soberanista irabazle hauteskundetan, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetan Araban. Xetasun horrekin ere gelditzen gera, erreleboa, Ekina Torresagastirekin egingo dugu, Sabin Etxeara goaz, kaixo Ekine? Gabon deizuela, une honetan entzun berri ditugu areto kanpoaldean lehen oihuak izan ere orain arte isiltasuna eta tensioa antzematen zen, ez da tensioa gutxiagotu, antzematen da gau ezerosoa dela Sabin Etxean, baina ari Imanol Lehendakari entzun berri dugu eta laster datozen minutuotan espero dugu prensa areto honetan Pradales bera, baina baita Andoni Ortuzar, Eusko Alderdi Jeltzaleko burua eta Inigo Urkullu Lehendakaria ere. Edonola ere, empate tekniko hori, empate historiko, norgehiagoka ez du, aurrekaririk ez duen egoera da, gaur gauean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako, ez dugu aztuko, Euskal Lurraldeetako populazioaren zati garrantzitsuena biltzen duten, 3 lurraldeetako hauteskunde gaua dugula, parte hartzea erabakigarria, Araba erabakigarria, Euskal sustraia ia galduta zuen lurraldeak izan duen garapen historikoa ikaratzekoa izango da, askorentzako eta beste askorentzako postutzekoa noski baietz ikusteke, azkenean zer nolako ekuazio politikoak esor daitezken, baina itxura guztien arabera lehen indartzat hartuta bere burua Eusko Alderdi Jeltzaleak, Alderdi Sozialista eskura izango du, eta beste bain ere erdigunean izango da Alderdi Sozialista erabakigarria, Ajurianeako paktu hori beti ereko izaten segi dezan, beti ere
aurreikusitako datu hauek mahai gainean ditugula. Edo nola ere, tentsiozko gaua Sabinetxean eta edabideok zain gara, besteak beste kanpoaldean ez da jeltzale askorik gerturatu, bai kargu hoi edo egun kargua baduten ordezkariak, eta prentsa areto honetan berriz, datozen minututan esan da bezala, agerraldi garrantzitsua gau berezi honetan aurrera begira euskal politikagintzan arrasto utziko duen gau honetan. Izango gera gerraldi horretara, eskerrik asko Ekine, salto egin behar dugu, 300 metroko saltoa, Etxe Bilduren gaurko egoitza horretara heldu ahal izateko Udane Arbeo, kaixo Gabon? Kaixo Gabon guztioi, zenbaketa gaua EH Bildu Zabalguna merkatuan egiten ari da, Bilboren erdian eta bonkigarria izaten ari da gaurko gaua. Hotza ikusten baitugu militanteen artean eta baita hautagaien artean. Oraindik baina Peio Txandiano eta beste zenbait kide ez dira plaza honetara etorri, 10:30 aldera eta behin betiko zenbaketa dagoenen aterako dira euren balorazioa egitera. Nahiko urduri ikusten dugu dagoela giroa estuan baita dezta, azken datuen arabera ia goxori kontatuta dago, baina orain dugoz badiote datuek 27 eserleku dituzela jeltzalek eta subiranistek aldaketa bat ematen ari da. Pozerren ikusi ditugu Arabako eta Gasteizko datuak ikusita, bertan EH Bildu gailendu baita eta Txaloka ikusi ditugu hemen atzean ospatzen dene batera musikarekin eta une batetik bestera datuak egunean kontatuko dira. Aldaketa bat nahi zuen EH Bilduk, aldaketa bat proposatzen zuen, aldaketa bat ematen ari da, baina ez dakigu gaurkoan zein gailenduko ote den. Hala ere, datuak ikusita, datu historikoak lortzen ari da EH Bildu, inoizko daturik honenak momentuz kontatuta dauden datuen arabera, nahiko parekatuta daude jeltzaleak eta subiranistak, jeltzalek 30.000 boto gehiago eskuratu dituzte momentuz, baina esan dudana, Araban eta Gasteizen EH Bildu gailendu da, datu historikoa dagoeneko, baina gainontzekoa ikusteko dago, behin betiko datuak ditugun unera arte itxaron beharko dugu eta balorazioa ere ikustekoa izango da gaur. Segituan hasiko era balorazio orokorrago horiekin, eskerrik asko Udane, eta oraingoz behin-behinekoaren berri jasoko dugu, Oiana? Momentu honetan zenbatutako zenbatutako botuen eunekoa 87,63koa den honetan, EAJak 27 eserleku izango lituzke, beste arrenbeste EH Bilduk 27 eserleku, PSek 12 eserleku, PPek 7, Sumarrek 1, Voxek 1 eta Podemos ahalduguk bakar bat erez. Hori esen orain artekoan, 87 hori kontatuta dagoela, Iñaki pixkat egonkortzera badirudi, ala geldituko delakoan, zaude? Nik uste, gauza batzuk, ni sartu nahi Arabako kasuan zan 10 bozka zeuden, hori, eta Sumarrek 3.000ko aldia du momentu honetan, ez? Berak aipatu, bozera milak aipatu du, eta hori izan da minutu gutxitan. Eta hori, datu horrek, bentsat, egonkorra baldimada ikusten da, adibidez, EAJak nik uste zaila duela, 27 geldituko dela, hori, nik uste segurutzat, kakotxen artean segurutzat jo daiteke, Eta gero, beste borroka daude, Gipuzkoakoan eta Bizkaikoan, Zazpiron bozkan bueltan bitan, borobiltzearen, ez? Sumarre Bizkaian borrokatzen ari da PSrekin, eta Gipuzkoan EH Bildu ere PSrekin, ez? Ez dakit hor gertatuko da, lehenu aipatu zeraren hori, baina ez dakit tarte hori zenbatekoa izango dan, gero zerak eragin izan dezan edo ez. Esan bezala, aurreko ustez bitan gutxienez pasadala alakoa, baina nik ustez, lehenu hemen dela ordu erdiko kontua, Araban bazirudien hola izango zela, baina hori argitu da nik ustez, eta guen argitzeko daudena da bi eskaino, baina aldea eta ja oso aurreratuta dago hori ez. Eta gero nik uste bozkai dago kionez, kontuan hartu behar elementu funtseskoa da la partizipazio egotzea, eta horrek konparazio egiterakoan esaten duen argita garbi, bozkak irabazi dituenak EH Bildu izan dela. Eta, hain zuzen, izango dira, bere inoiz izandako emaitzarik onenak. Edo zen hori biztan da.
baita ere izango direla EAJaren inoiz izan dago emaitzarik txarrena, bueno, ez dakit, estizioaren garaian behar bada, historiko horretara joan barko gineateke hola aurkitzeko, baina biztan da, naiz eta, baduen gorputz, lehen hemen aipatu da bezala, baduen gorputz bat, biztan da, eta hauek ere dira bere hauteskunde kutxunak ere. Hori kontuan hartu behar da, eta nik uste elementu hori garrantzitsu da. Beste alde batetik alderdi batzu, esan bezala, bozken igoera, baina portzentaian hortxe daude, baina egia da, bere ordezkaritza zabalduko dutela, eta PSek badirudi, indar gehiago izan dezakela garungo panorama horretan edo agertoki horretan, ez. Eta horrek zekarriko duen gobernu aldetik, biztan da indartzen dela EAJ eta PSren arteko aliantza hori, ikusi beharko da ere ze terminotan, edo PSrek ere, maietan komentatu duzuenez, badirudi izan dezakela indar gehiago edo aukera gehiago, edo dena dalakoa, ez. Hori, beste zer pasatzen ez bada, klaro, jakina. Ez hauteskunde da, gero Katalana datoz, Europarra datoz, Madrilgo gobernuaren egonkortasuna, eta bar, ez. Baina, nik uste talare, maitza hauek badira arnaz luzekoaz da ziklo baten, azken batean Europarra datoz, nik ez dut uste, baina, ari gara hauteskunde ziklo irik izangoen dela iaz, eta utziko du argazki bat. Eta argazki hori da, arnaz luzekoa, eta maila batean EH Bilduren indartze bat, eta bere estrategiaren indartze bat dago, eta EAJ ziklonetatik atatzen da ikututa. Oso indartsua den norbait, baina ikututa atatzen da. Eta, aurrera begira, ikusi beharko da, ze parametrotan mugitzen diran, ja, ekinbide politikoan, ez? Baina datu hauekin bentsat, ikusten da Euskal Herrian eta gauzak aldatu direla, Iparraldean ikusi dugu nola aldatu diren, Nafarroan ikusi dugu nola aldatu diren, eta EAen gezurra badirudi ere ikusten egara aldatzen ari direla, ez? Hori da izango litzateke pixka eta hausnarketa datu zehatzetik arago. Kronika ere orokor, eder horrekin gelditzen gara eskerrik asko gurean izateagatikan, Iñaki. Pixkat ere, unean uneko, orain daukagun testu inguru horri begirare jarriko gera, Mikel, zuk zer nolako argazki egiten duzu? Bai, nik hain zuzen ere, datu zehatzetan sartu baino ingo nuke hain zuzen ere, Iñaki guain aipatzen zuen, hauteskunde ziklo horren baitan kokatuko nuke, eta uste horri interesgarria dela hain zuzen ere joera horiek aztertzea, nire ustez joera horiek jada esan dezakegulako nahiko egiturazkoak direla. Eta nahiko jarraituak direla. Alde batetik Eusko Alderdi Jeltzaleak badirudi portzentaietan behintzat beheranzko joera bat baduela. Eta usteet, eta kanpaina hau ere horren lekuko izan dela, nolabait lehen aipatu dugu, ziklo aldaketa, eta ziklo aldaketa dela oinarrizko ideia eta balioen eraldaketa errotikoago bat. Hau da, gizartea egindan borroka feministari esker feministagoa da, mila kakotxetan nabardurekin, ekologismoarekiko kezka konpartitu badago, erabakitze eskubideren bueltan badago adostasun sozial zabal bat, euskararen normalizazioen aldeko mugimendua giarra indartzen ari da, eta usteet hor, hain zuen ere, hor bere burua kokatu ezin da bilela, ezta? Eta hor, nolabait, horri marko baten manaian, alde batetik, ikusi dugu asarre, urduri, eta hor egibarren adierazpenak horren lekuko ezin hobea dira. Ikusi dugu teoria konspiranoikoak topatuz, hau da, planteatuz, badagoela hor aliantza sozial, sindikal, politiko bat, ezkerra bertzaleak idatua, nolabait, jendartearen gaizkizate artifizialki areagotzen duena. Ikusi dugu azken asteetan beldurra zabaltzen ahalegindu direna, EH Bildukoak kontrola zabaldu nahi dute, demokratak eta violentoa delako marko hori ere ikusi dugu berriz bersortu dutela, baina horrek ez zuen. Eta gero ikusi dugu indar berri, lelo horrekin ahalegindu direla berritasunari atetxo bat irekitzen, baina uste hor ere tentsio etengabe baten egon direla, ez? Berritasuna, baina belaunaldi artekotasunera mugatzen zuten, eta esan dugun bezala ez da aski, berritasuna, baina barne mailan ere horrek tentsioa sortzen zizkien, Osakidetzaren bueltan barne talkak izan zituzten, zue barkatu, baina zue berri bezala planteatzen dezuena jada gauzatu dugu, esan ez ateratzen sagardui, berritasun horrek gainaz tentsio bat planteatzen ziren, orain planteatzen duzue nolabait ekinbide berria gauzatu behar direla, baina aurretik gobernuan hamarkadetan zer egon balin bazarete, zergatik ez dituzu orain arte gauzatu, beraz etzen hain erresa justifikatzen, eta beraz usteet berritasun horri nolabait ziklo edo jokaleku berri horretara egokitu ezin da ikusten dela, eta hain zuen ere horrek adierazten du nire ustez hauteskunde ziklo horretan bertan ere duen beranzko joera esango dugu ja jarraitu
hori. Eta akaso nik hortxe ikusten dut. Eta gero, azken elementu bat, inkesta ezberdinek esaten zuten, ze sentiment zituzten hauteslegoak, bozkatzerakoan, eta hor bazegoen faktore bat, eta zen beldurraren, EH Bilduren balizko garaipen batekiko beldurra. Eta uste dut, hor inkesta ezberdinek jada adierazten zuten, beldur hori lausotzen ari zela, eta uste dut hauteskunde emaitza hauek nolabait berresten dutela, beldur hori lausotzen ari dela, eta alternatiba sinesgarri eta fidagarri bezala mahaigaineratzen ari dela. Beldur horren inguruan eta lehen periferiak aipatu ditugula, datu esanguratsu bat emango dizuet, Irunen, lehen indarra Eusko Alderdi Jeltzalea da 8.400 botorekin, bigarren indarra Irunen, EH Bildu da 5.945 botorekin, eta udal gobernuan den Alderdi Sozialista 5.791 botorekin hirugarrena. Hobintzat, aipatzen zenutenaren arira, adibide bat izan daitekena lekuzehaz bat, ez ditxu? Oso datu esanguratsua da, eta okerrezpanago Eibarren ere EH Bilduke irabazi ditu hauteskundeak, eta oso datu esanguratsua da, gainera eneko handueza bertakoa izan da. Nik uste dut momentu honetan daukagun argazkiarekin, jada gauaren hasiera aipatzen genuen hori EAJaren hegemonia kolokan dago ez da garaitezina, hori jada ikus dezakegula, EAJ gobernuan mantenduko bada, da bere koalizio politikari esker ez erabateko gailentasuna daukalako. Eta koalizio hori oso egonkorra izan dena azken urteetan, ere gaur egun daukagun politika aldakorrarekin, non instituzio ezberdinen artean interes gurutzatuak egon daitezkeen, hauteskunde berriak datoz eta politika benetan aldakor dago. Momentu honetan Katalunian gertatzen denak eragina izan dezake Espainiako gobernuan eta eragina izan dezake noski hemen ere gertatzen direne aliantzetan. Hortaz, garai ezintasun hori jada ikusten da hautsi dela. Eta nik uste dut batez ere nabaritzen dela higadura bat orain arte marka oso indartsu bat eduki duelako kudeaketan babesten zena, eta oso kolokan dagoela. Eta kanpainari begiratzen badiogu eta zalantza geneukan, ezta? Azken aste honetan batez ere Espainiako edabideak nola alegindu diren euskal kanpainan sartzen, nola bertako eztabaida markoan egonezten etaren kontua sartu duten bena eta berriro, horrek zer eragin edukiko ote zuen, ezta? Eta nik uste dut nabari dela nolabait indartze bat ekarri badu izan dela hain zuzen ere Espainiako marko hori daukaten alderdientzat, alegia identitarioki espainolak diren PSE, PP eta Voxi ekarri die. Eta ordea EAJ marko horretan ez dugu ikusten indartuta ateratzen danik. Eta nik uste dut hain zuzen ere ikusita ze ezberdintasun dagoen gaur egun Espainiar estatuan ikusten ari garen maila politikoaren eztabaiden artean, non ez dagoen benetako eztabaida politikorik eta guztia mugatzen den trampismo politiko batetara eta elkarri gauzak leporatzera, hemen behintzat alegin bat eginda, eta nik uste dut hori izan dela EH Bilduren bandera eta ere saritu egin dutela hautesleek, eztabaida politikoaren maila igo, hemen tamainako erronkak datoz, bagaude une batetan non transizio ekologiko bati eutxi behar diogun, non eraldaketa feminista datorren, non euskalgintzak behar duen bultzada bat, eta erronka horiek non osakidetza berrin hartu behar den, eta horrela etxe bizitzarekin eta lor guztiekin, eta horren erronka horiek ezin dira nolabait kudeatu gaur egun Espainiar estatuan dagoen politika egiteko moduarekin. Eta nik uste dut kooperaziorako dei hori ere saritu dela eta batez ere alternatiba hori gorpuztuta eta nolabait irudikatuta ateratzen dela. Eta zorionez gauzak eta ez dira hemen amaitzen, hemen hasten dira. Azkenean hau da etorkizunean herri honen lidergoa hartuko dutenen abia puntua. Eguzki. Baina datuak diote une berean ere, EAJ gehi PSek gehiengo absolutu dutela, 39 eserleku lortuko lituzketelako, eta beraz, urrengo Eusko Jaurlaritza gutxi gora bera pentsa genezake, bi alderdi horiek adostuko dutela. Orain, egia da, alderdi ikusten baditu emaitzak, EAJak lehen aipatuan bezala azken lau hauteskundei begiratzen badiogu eusten diola ere,
27 eskaino, 375.000 boto dauzka dagoeneko eta zertxo bait gehiago izango ditu, alegia aurreko hauteskundeetan baina 15.000 boto gehiago, jada, eta Alderdi Sozialistak, portzentaietan zertxo bait. Bai, baina ikusten badituzu azken 2016an 28 zeuzkan, 2012an 27. Alegia, horkila apalean dago, baina horkila horretan kokatzen da. Eta horrek esan nahi du, naiz eta krisian dagoen alderdi bat den, bere posizionamentuari dagokionez, bere herri proiektuari dagokionez, hala eta guztiz ere badauka base elektoral nahiko sendo bat, ez? Eta Alderdi Sozialistari dagokionez, hor ikusten dena da, batez ere Espainiako dinamikari esker, bototan goranzko joera bat ezagutzen duela. Hala eta guztiz ere, gogoratu behar da, 2008an 122.000 boto zeuzkala, baina Patxi López hautatua izan zelarik 318.000 boto zeuzkan, alegia aspaldidanik Alderdi Sozialistak hainberean erabat murgilduta zegoen, eta hor lortzen du zertxo bait gorantza egitea, baina hala eta guztiz ere izugarrizko diferentzia dauka 2009an lortu zituen datuekin. Erronda hau borobiltzeko joko dugu beste behin Bilbora, bertan da, EH Bilduren egoitzan, udane arbeo, izkakire nolakoa da, agertu da Peio Otxandiano edo baldakigu zerbait? Oraindik ez agertu, baina ikusten duzu txalo artean itxarotean ari direla, emaitza historikoak izaten ari dira subiranistentzat, pozez daude, lorpenak harrigarriak izaten ari dira hauentzat, eta aldaketa horren emaitza ikusten ari gara ez, herritarrek ere, subiranisten alde ere egin dutela oraingo honetan inoiz baino gehiago. Eta esan digutena da, Peio Otxandiano lehendakari gai eta Arnaldo Otegi koordinatzailea nagusia une batetik bestera agertuko direla beraien agerraldia egitera, balorazioa egingo dute, 5 minuturen buruan hemen izan beharko lukete, momentu zitxaroten ari gara, eta hemen ikusten dituzu ikurriñak, Nafarrako banderak eta poza. Itxaron beharko da, baina zuzeneko konexio bat badena, une honetan, Andoni Ortuzar, Sabin Etxeatik zuzenean. Ikusten dugu hor, aberri buru batzar guztia, atera dela, Peio Etxeleku eta guzti, Ipar Euskal Herritikan etorria, erdikaldean une batetikan bestera, hasiko da Andoni Ortuzar, eta besarkadak Eusko Alderdi Jeltzaleko kiden artean, eta txaloak ere, une batetikan bestera, baina bai behintzat aprobestuko dugu tartetxo hau ez bete lanerako, baizik eta informazio lanerako, oiana, uneko datuak zeintzu dira. Araban esate batera, botuen 100% dagoeneko kontatu dutela, eta bertan EH Bildu izan dela, eserleku gehien eskuratu dituena, 8, 7 EAJak, 4 PSek, beste horren beste, PPek ere 4, Sumarrek 1 eta Voxek 1. Orokorrei begiratuta berdinketarekin jarraitzen dugu, 27 eserleku EAJak, 27 eserleku EH Bilduk, PSek 12 izango lituzke, PPek 7, Sumarrek 1 eta Voxek ere 1. Podemos ahalduguk baterez. Kaso orain egin beharreko galderekatako bat bada ikusita, ea kanpoko botaren, orain bai, aipatzen didate konexioa badaukagula Sabin Etxearekin, Andoni Ortuzar. Biziki eskertzen dugu herritarrek emandako babesa eta badakigu babes horrek mezu argia duela. Aurrera egiteko eta Euskaldunen ongizatea hobetzeko kalitatezko zerbitzu publikoekin eta autogobernu sendoarekin. Ez diogu konfiantza horri utzik egingo, ez. Eta guztia emango dugu bizikidetza osasuntsua eraikitzeko eta guztiontzat gobernatzeko. Bihar bertan baloratuko ditugu emaitzak eta hemendik aurrera gure gain hartzen dugu Euskal Erakundeak eratzeko prozesuaren buru izatea eta gainerako alderdi politikoekin harremanetan jarriko gara. Gizarteak Eusko Alderdi Jeltzalea buru izango duen Eusko Jaurlaritzan alde egin du eta gobernu plural baten alde. Horixe izango da gure proposamenaren norabidea. Gaur gaueko emaitzek hori ahalbidetuko dute. Programa sendoa dugu eta gobernu programa bat adosteko lan egingo dugu.
adosteko eta gure konpromisoa betetzeko gure gaitasuna erakutsi duen esperientzia eta ibilbidea dugu. Euskadiri egonkortasuna, sinesgarritasuna eta konfiantza emango dion gobernu bat eratuko dugu. Herri honen oraingo eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Etapa berri bat hasi da. Eskerrak ematen dizkiogu Euskal Gizarteari Eusko Alderdi Jeltzalean izan duen konfidantzagatik. Eskerrak eman nahi dizkiogu Euskal Gizarteari hauteskunde hauetan parte hartzeagatik. Jardunaldia gora berarik gabe eta lasaitasun giroan egin da. Normaltasun giro hori etengabekoa izaten hasi da Euskadin eta eskertzekoa da. Hori mantentzen laguntzea da gure konpromisoa. Jaso ditugun boto guztiak eskertzen eta aitortzen ditugu. Kanpainan zehar parte hartzea eta botok eskatu ditugu. Osagai kritiko eta zorrotza dutenena ere bai. Mezu hori ere interpretatzen jakingo dugu. Gainerako alderdi politikoek lortutako emaitza ere aitortzen dugu. Euskadik herri anitza eta askotarikoa izaten jarraitzen du. Hala adieraziko du beste behin ere Eusko Legebiltzarrak. Euskal Gizartea heldua da. Gogo eta egin du, parte hartu du eta botoa eman du. Gure oraintzuko historiaren egoeran oso berezian egin du. Baina espekulazio guztia gora bera, iritzi lerratuak, inkesta bideratuak eta sortu zen kontrako giroa Eusko Alderdi Jeltzalea garaile atera da. Euskaldunen gehiengoa konfiantza berretsi du. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Eta horren ondorioz gure emaitza are aipagarriagoa da. Barne ikuspuntutik Eusko Alderdi Jeltzaleko jelkide eta jeltzaleak lehenengo egunetik azken unera arte mobilizatu dira. Gure eskerona osoa eta sakona da. Zailtasun handieneko unetan da erakunde politiko batek bere benetako izaera eta konpromisoa erakusten duenean. Eusko Alderdi Jeltzaleak egoera eskatzen duen mailan egonda eta bide beretik jarraikutuko du. Alderdi handi bat dugu eta militantzia ezin hobea. Eskerrik asko denei, eskerrik asko, eskerrik asko. El Partido Nacionalista Vasco ha ganado estas elecciones. Hortxe, Andoni Ortuzarren hitzak garaietzat bota du, alderdi jeltzalea adirazi du hori bai ere, zailtasunik handienetan ere, hor testuinguru horretan kokatu du bere alderdia, bertatikan ere, ateratako zukuaren ondorioz dela gaurko emaitza, hori interpretatu dezakegu, baina baita ere, inkesta bideratuak eta guztia aipatu ditu, hau ere esanguratsua, eta bereziki lidergotzat bota du, bere burua hor, Andoni Ortuzarrek hain zuzen erakundeak eratzeko garaian gainontzeko alderdiekin biltzeko erronka hartu baitu. Pixkate entzun ditugu Andoni Ortuzarren hitzak, ezakit zer nolako balorazioa egiten duzuen, Estitxu? Esaten zuenak eta bere gorpuzizkerak adierazten zuenak, ez zuten nolabait bat egiten edo ez zetozen bat. Nik uste dute naiz eta esan duen hauteskundeak irabazi ditugu. Guztiok dakigu Andoni Ortuzar biziki politikari kementsua dela eta normalean bere adierazpenetan indar handiz botatzen dituen hitzak eta gaur ordea kopetilun somatu dugu, kezkaz, eta nik esango nuke zentzu baten lasaitua hartu badu ere, lasaitua hartzeko modukoa delako, behintzat, H Bilduk esarlekutan ez gailendu izana, eta baita ere, lehenengo indarra izaten jarraitzea, eta batez ere, PSrekin daukaten koalizio horrek gehiengo osoa eukitzea, uste dut bere gorputz hizkerak
ez duela postasun handirik adierazten, eta nolabait nabardura egitekotan egingo geniokela alderdiak egin behar duen barne hausnarketa horri, eta agian ez ote lukeen ere benetan alderdiaren emaitze zarago herriaren norabideak benetan kezkatzen badu, ez ote lukeen pentsatu beharko momentu honetan egiten duten apostu estrategiko horri buruz. Zurine hor, burua astintzen zenuen, aipatu denen ez ditxuk Ortuzarren gorputz jarrera. Bai, justuki eta paraleloki basegoen Pradalesena, ez? Nik uste momentuntan, eta ointxe bertan ari gara justo ikusten Anduezarena, ez? Ortuzar xerio xamar, hor Pradales emozionatua ikusi dugu lehenengo irudia izan da bere emaztea musukatzen, beraz, nik uste dut momentuntan Ortuzarrek ari dela pentsatzen ze marroia daukat hemendik aurrera, aber nola egiten dudan hau, Pradales esaten ari da bere buruari, buaf, menos mal, ez? Momentuntan, eta nik uste dut, ziurenik gure entzulek ikusten ari badira, Eneko Anduezaren gorpuzkera eta zoriontasuna badirudi, bera irabazi duela gaurko hauteskundeak, ez? Eta ia da ez duela irabazi, baina nik uste dut, PSek, indar korrelazioan gaur asko irabazi duela, ez? Eta bera aurpegian argi eta garbi ikusten da. Eta gero Urkulluren seriotasuna badakigu gizon hau biziki serioa dela beti. Mayoritaria de vascos y vascas. Urkullu, nola atera zen, berak errepikatzeko intentzioa bazuen, eta, bueno, nik uste emaitza hauek erakusten dutela ez dela lidergo kontua, baizik eta alderdiaren arazoa. Bai, hain zuzen, aipatzen zenuen, eskua jarri rotuluak tapatu eta bazirudien hauteskunden garaia Eneko Andueza zela eta ez jeltzaleak horre ezkerrean zituztenak. Mikel, zuk nola ikusten duzu ere gorputz jarrera? Eneko Anduezak egia aitortu behar badut egunetik egunera harritu egiten hau. Ez zait iruditzen horrela ateratzeko emaitzak lortu dituztenik. Uste, hauteskunde kanpaina honetan etengabeko kontraesan batean aritu dela. Sozialisten eskizofrenia deitu diogun ere kuadrilan. Ez zait txarra iruditzen, ez? Adibide oso simple bat, Eusko Jaurlaritzak egindako politikak baloratzeko prentxaurreko amantzunean, han bertan adirezi zuen zerlako politikak eta egin zituen, eta goian bazuen lelo bat, eta zen aldatu gidoia, ezta? Beraz, uste, kontraesan etengabe batean egon dela, eta gaurko adierazpide hauek ere, horren adibide direla, ez? Nik pare bat kontu azpimarratu nahiko nituzke. Lehenik eta behin, gaur hauteskunde kanpainan zehar aipatu izan du da, gaurko emaitzak ez zirela soilik aztertu behar alderdi klabetan, baizik eta bi ardatz Euskal Herriko eztabaida politikoa eta jokaleko politikoa ardazten duten bi ardatz nagusien bueltan ere egin bartzela irakurketa, ezta? Hau da, erabakitzeko eskubidearen bueltan burujabetzan sakontzaren aldeko indarrei dagokionean zein da emaitza eta ezker eskuin ardatzari dagokionean eta biek elkar lotuta daude noski zein da emaitza, ezta? Eta gaurrengo datuak kontan izanik eta matematikak ondo egin bali ditut, ikusten dugu erabakitzeko eskubidearen bueltan 55 eserleku daudela erabakitzeko eskubidearen alde eta 20 daudela kontra, ez? Uste hor sekulako ez esan duten herri honen pluraltasuna nolabait etortu bertzuela, Andoni Ortuzarrek, hor badago pluraltasun oso zabal bat, hain zuen ere, erabakitzeko eskubidearen alde. Eta ezker eskuin ardatza aintzat hartzen bali badegu, ikusten dugu 40 direla nolabait politika publika aurrerakoiagoak eta berdintzaleagoak egiteko apustu egiten duten indarrek lortu duten eserleku kopurua, eta aldiz nolabait estatus quoa mantentzaren aldeko edo are politika neoliberalagoak egiten aldeko indarrek, eta markatu Mikel, Pradalesek itzalatu eta alderdikideok, alderdizaleok, lagunok, euskal herritarrok, lagunon, hauteskundeak irabazi egin ditugu! Irabazi egin ditugu hauteskundeak! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Nire lehen hitzak euskal gizartea zoriontzeko dira. Zorionez, bihotzez, hauteskunde eguna normaltasun osoz egiteagatik, gaur demokraziak irabazi du eta hori beste guztiaren gainetik nabarmendu behar dugu. Gaur Euskadik erabaki du
gaur Euskadik bere etorkizuna zein izango den aldarrikatu du eta askatasun osoz egin du. Zorionak beraz guztioi. Hauteskundeak irabazi ditugu bai, Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak irabazi ditu. Eusko Alderdi Jeltzaleak, eskerrik asko, bihotzez, babesa eman diguzuen herritar guztiei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gauza bat argi geratu da gaur, gure herriaren pluraltasuna beste behin ere bozketan islatu da. Gaur gure herria plurala dela eta errealitate hori beti errespetatu eta sustatu behar dugula. Herritarrek hurrengo legebiltzarrean egongo garen alderdi eta pertsonengan jarri dute konfiantza. Eta hori, pertsona batek izan dezakeen erantzukizunik handiena da. Euskal gizarteari zor gatzaio. Pilota gure teilatuan dago. Herri honen etorkizunaren giltza eman digute eta erantzukizun eta eredugarritasun osoz jardun behar dugu. Eta seguru naiz horrela egingo dugula. Beraz, mil esker berriro. Eskerrik asko. En primer lugar, quiero felicitar a la sociedad vasca por haber celebrado estas comicios, estas elecciones en libertad y con total normalidad. Hoy vuelve a ganar la democracia. Hoy es la ciudadanía quien sale beneficiada. Hemos ganado las elecciones. El Partido Nacionalista Vasco ha ganado las elecciones. Y por eso quiero dar las gracias a todas aquellas personas que han decidido darnos su confianza. Eskerrik asko, eskerrik asko. Legislaturan, Alderdi Sozialistak eta EAJ gehiengo absolutua zuten, baina ikusi da hainbat lege proiektuen inguruan ere bilatu dituztela ere konplizidadeak beste alderdi batzuekin eta lortu dutela hainbat lege modu nahiko konsensualean adostea, ez? Nik azpimarratu nahi nuke inoiz izan den legebiltzarrik abertzaleena dela. Eta hori batzutan ahazten zaigu, paradogikoa badirudi ere, gai sozialek izorraizko zentraltasuna lortu dute, baina bi alderdi abertzaleak izorraizko pisu handia daukate, eta inoiz izan duten handiena, ez? Eta hori ere azpimarratzea komeni da besteak beste, estatus politiko berria hitz egiten ari geralarik, edo euskarak eduki dezaken, eduki beharko luken tokiari ari geralarik, ez? Hor, ikusten den elementu deigarria da, aparte EAJak eta PSek lortu dutela gobernua mantentzea eta gehiengo absolutua dutela, hor elementu deigarriena da EH Bilduk ezagutu duen gorakada. Gogoratu ezagun, lehen aipatu dut, baina duela 4 urte 10 eskainoko diferentzia zegoen, eta gaur egun parekatuta daude bi alderdi abertzaleak, eta horrek izugarrizko eraldaketa suposatzen du. Duela 4 urte 100.000 botoko diferentzia zegoen EAJ eta EH Bilduren artean, orain bertan 30.000 boto inguruan kokatzen gera, eta horrek konfirmatzen du aurreko hauteskundeetan ere diferentzia hori nabarmen murriztu zela bi alderdi abertzalearen artean. Beraz, iruditzen zait, baldin badago titular bat da EH Bilduk ezagutu duen gorakada. Eskainotan 21-etik 27 pasatzen da, baina boto kopurutan ere pasatzen da 50.000 bototik 326.000-ra, eta horrek izugarrizko hazkundea suposatzen du. Errepasatuko ditugu emaitzak, Oiana, gutxi gorara nola gelditu da legebiltzarra? Ia, 89 zenbatuta dagoen une honetan, 27 eserleku EAJak, horren beste, 27 eserleku EH Bilduk, PSek 12, PPek 7, Sumarrek 1, Voxek 1, eta Podemos alduguk bakar bat erez. Hori esek emaitzak, aukera badugu, EH Bildurekin bat egiteko, une honetan atera dira, ordezkaritza ezberdinak, jendea txalotzen dabil, eta Arnaldo Otegi badirudi, bera izango dela hitza
eta entzun gaitzatela ongi. Gora Euskal Herria eskatuta! Mila esker! Mila esker guztioi. Gaur, Ezker Soberanistak 3 herrialdetan emaitza historikoak atera ditu. Emaitza historikoak atera ditu. Badakizute, neri tokatu zaidala, kanpainan zehar gehien bat nazio ikuspegia zaintzea. Egia da, Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi dituela hauteskundeak botoetan 3 probintzietan. Eta zorionak horregatik. Baina abertzaleak kontabilidadea nazio mailakoa egiten dugu. Eta nazio mailan gaur Ezker independentista 4.000 boto baino gehiago dauka. Gu gera lehen indarra. Lehen indar abertzalea Euskal Herrian. Bentzia. Bigarrenik, bihotzez eskerrak eman nahi diet guregan konfiantza jarri duten guztiei. Eta gaur daukagun poz hau ez bakarrik 3 probintzietan. Baita ere konpartitu nahi dut Nafarroa Garaiko, Xuberoko, Lapurdiko eta Base Nafarroko abertzaleekin. Gurea proiektu nazionala delako, eta gure kontabilidadea nazio mailakoa delako. Gaur, eskainoetan berdindu egin dugu, sekulakoa egin dugu, 6 eskaino gehiago atera ditugu, eta 1.000 bozka gehiago atera ditugu. Hoie dira gure emaitzak. Eta kasu, zeren oraindik 28 boto gutxi batzutan dago jokoan Gipuzkoan. Ez dakigu aterako dugu, baina hor gaude. Lagunak, Gasteizen irabazi dugu, Araban irabazi dugu, Gipuzkoan irabazi dugu. Lagunak, sekulakoa egin dugu gaur. Erronka batzuk jarri genituen kanpainan zehar, eta erronka guztiak bete ditugu. 3.000 bototik gora nahi genuen gure emaitza 3 probintzia hauetan, eta 350.000 inguru atera ditugu. Hogeta marretik gertuago nahi genituen eskainoak, eta 27 eroagian 28 aterako ditugu. Eta 400.000 bozken langa gainditu du Euskal Herri osoa. Hori da Ezker independentistaren indarra Euskal Herrian. Beraz, egiten dugun lana fruituak ekarri ditu. Gure kidegoa, gure militantzia, gure jendea etengabean Euskal Herri luze zabalean egiten duen lana. Egia da eta harro gaude, eta bihar altajo, datozen hauteskunde Europarretan, datozen hauteskunde Europarretan, 4 herrialdetan, Hego Euskal Herrian, lehen indar politikoa izan behar garelako, berriz ere.
delako. Erderaz ere zerbait esan beharko de. Hoy quiero agradecer enormemente de corazón a las gentes de estos tres territorios. Aintzat hartuta nazio mailako kontabilitatea ikusi beharko da aurrerantzean zer gertatzen den zentzu horretan ere, eta zentzu horretan ere asko esateko izango duena Eusko Alderdi Jeltzalea izango da. Sabine Etxera goaz, Ekine Atorra Sagastirekin. Kaixo, Ekine? Bai, Gabon berriz ere, ez dakit une honetan irudi horiek ere baote ditugun, baina Imanol Pradales hitza hartzen ari da, Eusko Alderdi Jeltzaleko militante eta kargu publiko hainbaten aurrean, izan ere garailetzat jotzen du Eusko Alderdi Jeltzaleak gaurko hauteskunde gau honetan, naiz eta emaitzak kaskarrak izan direla onartu ez, baina gertutik begiratuko dituztela eta guztionetatik irakurketa egingo dutela esan berri du Andoni Ortuzarrek. Prentsa aretoan serio ikusi dugu une batez, Imanol Pradalesen urteguna dela gogoratu du, halako une bat ere bilatu dute, deigarri egintzi eguna edonola ere eskerroneko hitzak izan ditu, Iñigo Urkullu lehendakariarentzako, baina ez du hitzik hartu Urkullu lehendakariak prentsa aretoan. Imanol Pradalesek garaile mezua izan du ahotan baita ere, eta une honetan militantziaren aurrean gauza berari da errepikatzen. Edonola ere, gaurko gau honetan Sabine Etxean luze izan dira batzartuta, eta irriparrerako tarte gutxi ere izan da, besteak beste, ez delako gaurko gaua erosoa Eusko Alderdi Jeltzalearentzako. Bai, esan? Horiekin gelditzen gera, une honetan berriro hitza hartu duelako Pradalesek esaten zenuen moduan, Ekine, agur eta eskerrik asko gurean izateatik. Bai, eta asmoa. Badirudi orain. Bihartik aurrera, lana, apaltasuna, Euskal gizarteari entzun, Euskal gizartearekin batera aurrera egin, gure ongizatea hobetzeko, gure etorkizuna hobetzeko, gure ametsak mugarik gabe asetzeko, hori da behar duguna, bihartik aurrera. Aste gogorrak izan dira. Euskadin puntatik bestera ibiltzen, entzuten, gizartearekin egoten, proposamenak lantzen, proiektu bat garatzen, baina Euskal gizarteak berriz ere konfiantza eman digu. Beraz, eskerrik asko eta zorionak Euskadi guztiarentzat baita ere. Zorionak! Lehendakari gaiaren hitzak, une honetan hitz hartu du Peio Otxandiano Etxabilduren lehendakari gaia. Ikusten da jendetza dela Bilboko merkatu horretan, eta hain justu, Peio Otxandianori zerrendan lagun dioten hainbat ordezkari daude bere alboetan. Oraintzen, Peio Otxandiano. Itzelesko emaitzak atera ditugu. Itzela da izan dugun hazkundea. Inork gutxik imaginatuko luke orain dela 4 urte gaur hemen egongo ginatekenik. Ia 1.000 bozka egin du gora ezkerreko soberanismoa. 350.000 bozka ingurutan gaude. 6 eserleku gehiago izan ditugu. Eta beraz, horren guztiaren ondorioz, 3 herrialde hauetan mapa politikoa aldatu da jada. Eta beraz, bagaude jada beste garai berri batean. Orain dela 4 urte indar politiko bat zegoen, hegemonikoa zena, instituzionalki. 10 eskainutako aldea ateratzen ziguna, gaur 0 eskainutako aldea dago 2 indar politiko nagusiren artean. Eta beraz, horrek esan nahi du, gaur,
ezkerreko soberanismoa, EH Bilduk ordezkatzen duen indar politikoa. Mapa politikoaren erdigunean dagoela, garai historiko berri batean. Eta beraz, bide honean goaz, oso bide honean goaz, eta oso azkar goaz bide hortan aurrera, gaur sekulako urratsa eman dugu norabide horretan. Eta bigarren gauza bat esan nahi dut kanpainan behin eta berriz errepikatu duana. Bi modu daude emaitza hauek irakurtzeko. Bat da alderdi ikuspegia. Eta guk jarri dugu gure alderdi ikuspegia ere emaitza hauek baloratzeko orduan. Emaitza hauek dira ezkerreko soberanismoak bere historian atera dituen emaitzarik onenak. Hori da ikuspegi bat. Eta badago beste ikuspegi bat. Momentu honetan jarri bardena erdigunean ardura historikoagatik eta herri honekiko dugun arduragatik. Eta da, herri ikuspegia. Ez gara nekatuko esaten, emaitza hauek mahai gainean jartzen dute, herri mandatu bat badagoela. Eta herri mandatu horrek esaten duena da, jauzi bat eman behar dugula gure buru jabetzan, eta politika publiko berdin zaleagoak egin behar diela hiru herrialde hauetan. Urrengo legebiltzarra izango da inoizko abertzalena, inoizko soberanistena, eta urrengo legebiltzarrean egongo da gehiengo oso bat ezkerrekoa. Eta hori nabaritu egin behar da. Eta hori nabarituko da, ezkerreko soberanismoak, EH Bilduk, lan egingo duelako, eta posible egingo duelako. Behingoz herri honek jauzi bat eman dezan, hiru herrialde hauetan, bere buru jabetzan, eta egin ditzagun politika publikoak herri honen ambizioaren ainakoak neurrikoak. Eta konpromisoa hartzen dugu baita ere, legebiltzarrean isladarik izango ez duten 50.000 ezkerreko bozka hoiek ere ordezkatzeko. 50.000 bozka gelditu dira ordezkaritzarik gabe legebiltzar hortan, eta guk ardura hartzen dugu beraiek ordezkatzeko baita ere. Hiru herrialdetatik bitan lehen indarra gara. Araban lehen indarra gara. Hainbat herritan lehen aldiz lehen indarra gara. Eibarren, Zumarragan, Urretxun. Ezkerraldean jauzi bat eman dugu, beste jauzi bat. Eta beraz, aldaketa martxan da eta geldiezina da. Eta gaur eman dugu jauziarekin bidean aurrera egingo dugu. Ziklo politiko berri batean gaude, mapa politiko aldatu da jada. Eta atozen lau urtean herri hau martxan jarriko dugu bere gaitasunen eta bere aukeren arabera. Hori da EH Bilduk eskaintzen duen bermea. Eta ez dugu huts egingo. Hoy, el salto político que ha dado la izquierda soberanista es espectacular. Es espectacular. Un crecimiento... Udane arbeo da, hitz horiek entzuten. Gabon guztioi horixe bera, oraintxe bertan Peio Txandiano hitz egiten ari da. Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak, EH Bilduko koordinatzaile nagusiak, eta Peio Txandiano lehendakari gaiak hartu dute hitza. Maitza historikoak lortu dituzte subiranistek inoizko honenak, Eibarren, Zumarragan eta Urretxun lehen aldiz gaiendu da EH Bildu, hori bera aipatu eta azpimarratu Peio Txandiano oraintxe bertan, eta ezker soberanismoa bere bizitzan atera dituen emaitzarik onenak dira aurtengo hauek. 10 eserlekuko aldea ateratzen zion
EH Bilduk EAJari aurreko hauteskundeetan 2020an oraintxe bertan parekatuta daude 27 eserleku dituzte. Une honetan azken botoak zenbatzen ari dira, baina baliteke horrela gelditzea parekatuta inoizko daturik onenak dira horiek EH Bildurentzat. EH Bildutik azpimarratu dute berentzat Euskal Herria 7 lurraldek osatzen dutela erkidegotik harago doala eta gaurkoan hemen Euskal Herria osoko abertzaleak ikusten ari gara oraintxe bertan txalotzen eta eskainuetan berdindu badute ere 1.000 bozka gehiago lortu ditu EH Bilduk aurreko hauteskundeetatik eta Gipuzkoan jokoan egon daiteko 28. eserleku hori azken boto horiek kontatu ostean jakingo da hori bera azpimarratu du Arnaldo Otegi, baina esan bezala Araban, Gasteizen eta Gipuzkoan EH Bildu gailendu da eta emaitza errekorrak dira guztiak, erronka guztiak bete dituztela ere azpimarratu dute gaurko balorazioan, 300.000 boto bainditu nahi zituzten eta 350.000 botora ere heldu dira. Horrek ikusi beharko da, 27 eserlekurekin amaituko ote duten, eta 28. ere lortuko ote duten, eta azpimarratu dute independentismoaren indarra nagusitu dela, Bilboko zabalguna merkatuan, baina baita erkidego osoan eta Euskal Herri osoan lehen indar politikoa izan nahi du EH Bilduk Euskal Herri osoa duxedetzat eta herri honen alde lanean jarraituko dutela. Esan dute herri ikuspegitik landuz buru jabetzatik eta gaurko ekitaldia amaierara heltzen ari da, azken hitzak ematen ari da, adierazpenak egiten ari da Otxandiano, eta gaurko ekitaldian zer entzun ditugun leloak edo badira Peio Otxandiano lehendakari jotak irabazi arte independentismoa, eta oraintxe bertan musikarekin batera gaurko ekitaldiari amaiera ematen ari dira, gaurkoak pozgarriak dira EH Bildurentzat datuak eta bihartik aurrera lanean jarraituko dute, baina gaur ospatzeko aukera ere izango dute musikarekin batera, ikurriñak gogotxo astindu zementze dauden militanteek eta atzekaldean ditugu legebiltzarrean egongo diren hautagaiak eta horiek izango dira, esan dut ez, aurtengo legebiltzarra hemendik aurrera osatuko den legebiltzarra inoizko abertzalena izango dela eta beraien lanean aurrera jarraituko dutela, subiranismotik, buru jabetzatik eta herri ikuspegitik. Xehetasun guzti horiekin gelditzen gera, eskerrik asko arratsalde gau parte honetan gurekin izateagatik udane. Mila esker zuei. Iaia gaueko 11ak dira, segituan ere egingo diogu, errepaso bat biharko egunkariak nola topatuko ditugu, baina lehenik eta behin Oiana egingo dugu, errepaso bat ere amaitzei dagokionez. Momentu honetan gaueko 11ak ematear ditugun honetan, botuen 89,40 dagoeneko zenbatuta dagoen une honetan, 27 eserleku ditu EAJak, beste horrenbeste 27 EH Bilduk, PSek 12 eserleku, PPek 7, Sumarrek 1, Voxek 1 eta Podemos ahalduguk 1 bera ere ez. Xetasunak horiek, telefonoaren bestalen daukagu Amagoia Mujika, egunkarien errepaso hau egiteko gaueko 11ak direla. Amagoia, kaixo Gabon? Gabon, zer moduz? Ongi, zu zer moduz ere? Bueno, hemen txegoak izu, gau zirragari hau pasatzen, eta, azken emaitza horiei begira, ez? Badirudi, azkenean berdinketa izango dela, baina, hor txe dagoen jokua, ez? Eta, jende guztia urduri, eta biharko aliketa egunkari txukunen ateratzeko goz. Gutxi gora bera, berria egunkarian, zer nolako elementuak nabarmenduko dituzue biharkoan? Argi da hona da, Jotak irabazi ditu hauteskundeak, baina EH Bilduren, zerdukoetan berdinduta, eta argi da hona da ere, aipatu behar dela EH Bilduk, egin duen gorakada kuantitatiboaz aparte, gorakada kualitatibo bat ere izan duela, ez? Eta, horrek izan nahi du, beste norabide bat markatzen nahi dela, ez? Eta aipatuko nuke, nabarmenduko nuke, hor belaunaldietan, ez, gaztek konexio handiagoa dutela EH Bildurekin eta horrek alderdi batzuei zer gogoetatu eman beharko lieke da, ez?
Hori irakurketa hori ateratzen dute gaurko emaitetatik. Xehetasun guzti horiekin gelditzen gera, eskerrik asko Amagoia. Bueno, ondo bukatu gaua eta bihar arte. Bai, berdin. Aio. Salto egingo dugu gara egunkarira, Iraia Oiartzabal barkatu, zer moduz, Gabon? Ondo hementxe saltxan sartuta, eta halako gauak beti dira bereziak, nik uste, neurri handi batean, gau hauetara iristen garela oso markatuta alde batetik ez, kanpainak ekartzen duenarekin, eta neurri handi batean ere, kanpainak sortzen dituen espektatibek edo ez, baldintzatu dezakete ez, kazetaria edo norbera egun nola gatozen ez, lanera, eta pixka bat datuek, azkenean lurrean jartzen zaituzte ez, eta pixka bat horri nola buelta eman kontutan edukita, halako gau batean ere epeak ez direla errexak izaten, azkar lan egin behar da, koordinazio handia egon behar da, eta nola baitere gizarteari hurrengo egunean alik eta argazkirik osatuena erakusteko helburua dago atzean, ez? Hortaz, denon artean aldugun eta lasaien eta, koordinatuen lan egiten, alaxe gabiltza. Okerrez banago, biharko gara egunkariaren urrenkera ekarri duzu, imprimatua, zerbait aurreratzerik bai? Betiko hildoari jarraituko diogu, ez? Nahiko eskema antzekoa erabiltzen dugu hauteskunde guztietan, baina egia da azalak nabarmen erakutsiko duela gau honek utzi duen ondorio argiena, eta da berdinketa historiko bat izan dugula hauteskunde hauetan, eta horri jarraiki saiatuko gara analisi zabal edo orokor bat egiten, eta gero herrialdez herrialde ere, pixka bat datuek utzi duten lehenengo irakurketa hori egiten, esaten nuen bezala, ez dela gauik behar bada egokiena izaten analisi patxaratsuak egiteko ez, eta nik uste dut urrengo egunetan pixka bat uztartu behar dela datuek esan dutena, eta nola baitere herritarrek adierazi nahi izan dutena ez, kasu honetan egia da bi elementu nagusi daudela, Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi ditu hauteskundeak, berdinketa historiko hori eman da, eta nik uste dute faktoreak kontutan hartzekoak direla alde batetik Euskal Herria Bilduk izandako azkunde handi hori, eta kontrapartean Euskal Alderdi Jeltzaleak bizitzen duen gaur egun eta tendentzia aurretik datorren zerbait da, igadura hori ez, hau da, herritarrek zer esan nahi izan duten gaur bozkatzera joan direnean ez, azken egun hauetan asko hitz egin dugu zalantzan ziren horietaz, zalantzatiek zer egingote zuten, belaunaldi berrien bozkanora joangote zen, eta uste dut datozen egunek emango dutela aukera horri erreparatzeko eta hor analisi sakonagoak bilatzeko. Patxadarekin hitz egiteko tarte izango dugu ondorengo egunetan, eskerrik asko gurera gerturatzeatik Iraia. Eskerrik asko. Eta azkenik ere beste egunkari bat ere hartuko dugu eskuartean, Noticias de Gipuzkoa, Jordan Arretxe daukagu telefonaren bestaldean, kaixo? Kaixo, Gabon. Zer moduz, mugimendu handirik balda, zuen erredakziotik? Bai, nik uste, erredakzio guztietan bezala orduotan, bai zuenean, oraintxe berta Iraiarenean, Euskal Herriko esango nukenik redakzio guztietan gabiltzala momentu honetan korrika eta presaka, zierrea hor gainera iritsi zain edozein momentutan, beraz, hortxe, topera gabiltza, biharkoak webean, lehenik eta bain, eta gero baitare biharkoak paperean denak prestuzten. Zer nolako elementuak topatuko ditugu bihar Noticias de Gipuzkoa hartuz gero eskuartean? Pixka bat oraintxe bertan Iraiaren entzuteko aukera izan du, zenbakiak nagusi, nik uste azal guztietan PNV-ren garaipen hori, EAJ-ren garaipen hori, Euskal Herria Bildu, berdinketa hori bai lortu duela eserlekuetan, sekulako gorakada izan du Euskal Herria Bilduk, baina bai egia da, bagian pairatu duela, arrakala txiki bat, eta urrengo gunetan aztertzeko aukera gongo da, baina arrakala txiki bat, espektatiba eta itxaropenen artean, gero mandenarekin, berri diote, sekulako zenbakiak dira, baina egia da, batez ere argitaratzeko aukera egon ziren azkenen inkestak ikusita, horri gerta daiteke, lehenengo reakzio pixkatotzago izatea, naiz eta zenbakiak garrantzitsuak izan, eta noski, gurean ere bai, Gipuzkoan begirada berezia jarriko dugu, Gipuzkoako egunkaria izanik, berri ez ere, eta Gipuzkoan are gehiago, beste lurraldetan, Gipuzkoan are gehiago, bi alderdi abertzaleak nagusi jaun eta jabe
diren honetan, egia da Podemos desagertuta bi eserleku horiek, nola banatu diren, bale, baina batez ere hemen irakurketa abertzalea, irakurketa soberanista daukagu Gipuzkoan, eta, pixkat baita ere nondik norakoak, ez, EH Bilduren berriro, irakurketantzekoa, emaitze historikoak bai, baina, pixkat perspektibarekin hartuta, Jaurlaritzaren hauteskundeak, legebiltzarreko hauteskundeak ikusita, gogoratu baita ere, Alderdi jeltzaleak 84ean 154.000ko langa ere markatu zuela, hori dela Gipuzkoan lortutako emaitzarik historikoenak, eta Bildu, bigarren jarriko litzatekela gaurko emaitzak, konfirmatzen direnean, bai korreozko bozkak eta jasotzen direnean, baina, gaurko garaipen eztabaida gabea Bilduk lortu dena, Euskal Herria Bilduk lortu dena Gipuzkoan gutxi gora bera, 110 puntuko diferentziarekin, beraz, horiek pixka klabe guztiak motz-motzean, oraindik falta zai guztiarra iristeko, eta, elementu guztiak oraindik ordenatzeko, denbora tartea daukagu, baina, nik uste berena, guztion egunkariak, bihar goizean, bihar amunean, ariketa hori egitea ez, kioskora gerturatu eta azal guztiak ikustea, eta, pixkat, politika gustatzen zaigun hori, bertan goxatzea. Nuski, ongo da, aukera eskerrik asko gurean izateatik, Jordan. Eskerrik asko eta animo, besarkada bat. Pixka bat, borobildu antzean, lehen aipatzen genuen maparen kolore aldaketa hori, zifretan emango izuet datua. Euskal Autonomia Erkidego udalerri guztietatikan, EH Bildun da 53 izan da garaie, Eusko Alderdi Jeltzalea 95 garaie, Alderdi Popularra herri bakarrean garaie, Alderdi Sozialistak ez du garaipenik lortu, ez Irunen, ez Eibarren, ez Lasarten, aipatzen genitun Gipuzkoako futbol horiek. Nahiko genuke, pixkat ondorio, balantze modura, errepaso bat egin, Mikel, zurekin hasiko gara, ondo iruditzen bazaizu. Bai, azkeneko hitzartze zela planteatzen duzu. Bai, ondo gozatzeko. Bai, lehenik eta baina akaso kontu txiki bat, eta da, espektatiba eta maitzen arteko dialektika hori aipatu du Jordan kazetariak, eta uste dut hor ezkerreko soberanismoak baduela bertute handi bat, eta da, Euskal Herria 2040. Hau da, hauteskunde haue planteatu izan balira sorpasoaren logikan, kaso gaur, nolabait ondori izango litzateke ez dela sorpasoa lortu. Baina uste dut herri proiektuaren nolabait logikan planteatu ere, eta Euskal Herria 2040ko zerumuga horren baitan. Eta uste dut horrek ematen dula nolabaiteko patxada estrategiko bat, ezinbestekoa dena, bain zuzen ere, espektatiba eta emaitzen arteko kudeaketa hori egiteko. Eta gaineraz hor badauzkala bi indargun eta da, bat, egiturazko goranzko joera bat, eta lehen esan dugun bezala ez soilik termino elektoraletan, baizik eta nolabait errotiko godan ziklo aldaketa ez, balioen eta ideien eraldaketa batekin lotuta dagoen nolabait joera, goranzko joera egiturazko bat, eta uste zentzu hortan horrek aurrerantz egingo balin badu ezinbestekoa dela, entzuen ere, batetik, EH Bildu berak ere, bere egitasmo politikoa gorpuzta eta indartzea, baina baita ere ziklo, errotikoago den ziklo horretan sakontzea, eta gero badu beste bertute bat, eta da boto fideltasun izugarria. Eta uste horrek ematen diola, edo eman diezaiokela, jokaleku politiko berri honetan, aukera, bain zuzen ere, beste esparru batzuetara jotzeko, eta nolabait, barne mailan edo, gaur egungo hauteslegoa bermatuz, beste espazio batzuk lortzeko aukera. Eta esango nuke, zentzu hortan, gaurko hauteskunde hauetan, aipatu ditugun joeraien baitan, Euskal Herria Bilduk espazio berriak irabazi dituela, eta sekulakoa da goraka da, 1.000 boto, eta gaineraz, hau esan da bezala, Euskal Herri osoan ematen den joera bat da, Ipar Euskal Herrian, Euskal Herria bai, geroz da alternatiba sinesgarriagoa da, Nafarroa garaian ere ikusten dugu, jokalekoa politikoa baldintzatzeko sekulako gaitasuna duela Euskal Herria Bilduk, eta gaur ikusi dugu Araba Bizkaia eta Gipuzkoan ere baietz, udal mailan dauzkan boterekotaz gain. Eta zentzu hortan, esango nuke, Eusko Alderdi Jeltzaleak akaso denbora irabazi duela. Eta kontua da, denbora irabazi du, baina nolabait denbora bere kontra doakiola, eta horretarako errotikoagoa den aldaketa bat inbarko duela. Zurina? Nik azken honetatik hasiko naiz ez, denbora irabazi duela, eta hala da, ez, bakarrikan ikusi behar dugu ez zenolako aurpegia izanen du Ortuzarrek, bera da alderdiaren gizona, eta beraz bera oso ondo daki gaur denbora
irabazi dutela. Egia da, zuk planteatzen zenuela, hor dago muga, 2050, baina ni jarriko naiz legealdi honetan, zeintzuk dira erronka, hemendik egia da EAJak irabazi duela eta PSerekin gobernatuko duela seguraski, ikusiko dugu eneko andueza zenbat eskatzen duen, urrengo egunetan nik uste bera badela figurarik importantea, naiz eta PSek izugarri galdu du, ez du eskuratu eta ez daudeletze bat, eta hemen sortzen da nik uste dut galderarik importantena, ez? Ze nolako oposizioak egingo du ere EH Bildu urrengo 4 urtetan, ez? Egia da oso indartsu ateratzen dela hauteskunde hauetatik, erronka handia da urrengotarako, tentzio hori mantendu behar du eta handitu behar du, eta hori zerikusi handia daka zenolako oposizioak egiten duen, ez? Benetan oposizio hori akordioko oposizioa bada, edo konfrontazerako oposizioa bada, edo bien arteko oreka bat biltzen du, ez? EH Bilduk baliatu behar du, bai ala bai, legealdi hau, lehendakari modun ikustarazteko, eta hori ikusiko dugu. Eta niretzako titular, beste bi titular, eta niretzako saiak direnak digeritzeko, eta bat da oso maskulinizatuak daude lidergoak, hau da niretzako titularrik tristeena, ez hautagai edo lehendakari hautagai bakarra zartu dena Eusko Legebiltzar Parlamentuan ultraeskuina da, eta hau feminista bezala neri tripak mugitzen dau, eta gero Arabara begira, nik bai esango nuke Araba dela disputako territorioa, baina kontu zibiltzea ilusioaren diskurtsoarekin, nik Araban uste dut ikusten ari garena dala justo polarizazio bat, eskerra gora doan momentu honetan Alderdi Popularra eta ultraeskuinak ere mantentzen du ez, eta zentzio hori nora juten den ikusi beharko dugu urrengo 4 urtetan. Ez ditu? Nik uste dute gauz zirraragarri honen ostean, esan dezakegula batetik gaurko irabazleen nabarmena EH Bildu dela. Hala ikusten da, bai boto kopuruan, bai eserlekuetan, naiz eta hauteskundeak EAJak irabazten dituen gutxigatik, ikusiko dugu atzerriko boto horrek zalantzan dagoen eserleku hori, ez duen mugitzen, ze horrek politikoki bai gauzak pikin bat aldatuko lituzke, EH Bilduko 28 eserleku edukiko balitu eta EAJako 27, nik uste dut irakurketa politikoak horrek goitik bera aldatzen dituela benetan eserlekutan, EAJ espada lehenengo indarra, baina une honetan dauzkagun emaitzekin, naiz eta EAJak hauteskundeak irabazi eta seguruena PSerekin gobernatuko duen, nik uste dut momentu honetan agian eduki dezaketela lasaitasun pikin bat, baina nabarmena da hauteskunde gau ez dutela pozik bukatzen. Eta ez dute pozik bukatzen, etorkizunera begira, irudikatu delako, ez bakarri bere hegemonia hori kolokan dagoela, baizik eta alternatiba bat gorpuzten ari dela, eta alternatiba hori esker subiranistak ordezkatzen duela, EH Bilduk ordezkatzen duela. Eta zurina hasi da begira urrengo 4 urteetan, ez da, nolakoa izango ote den legegintzaldia, nik nabarmen ikusten dut EH Bilduk jada apostua hartu duela, alor batzuetan arduraz jokatzeko, eta aukerarik baldin badago funtseskoak eta estrategikoak diren alorretan herri akordioak egiteko, baldintzak badaude behintzat herri akordio horien alde egingo duela, baina egia da EH Bilduk badaukala proiektu politiko bat alternatiboa dena, EAJaren alternatiba da, eta hori ere irudikatzen indartsu ahaleginduko dela, eta batez ere etorkizunean datorren nolabait herri lidergo berria ordezkatu nahi izango duela, ezta? Eta horretarako arretaz jarraitu beharko da nola egituratzen diren ere harremanak. Ikusi beharko da Alderdi Sozialistak ze jarre hartzen duen, EAJak ere ze jarre hartzen duen, ze naiz eta gehiengo osoa izan ikusi beharko da ea bilatzen dituen akordioak herri honetan bakarrik EH Bildurekin momentu honetan aurrera atera ditzazkenak, eta akordatzen naiz adibidez, funtseskoa den hizkuntza politiketan, hizkuntza politika eraldatzaileak martxan jartzea, eta horretarako abertzaleen arteko akordio bat iritsi beharko litzateke. Akordatzen naiz ere, estatuse berritu hori mai gainean dagoela, kajoi batetan dago, baina agian mai gaineratu
beharko dena, eta hori ere akordio horretatik etorri behar da. Orduan, nik uste dut datorrela legegintzaldi oso interesgarri bat, behin eta berriro aipatu dugun ziklo aldaketa hori hemen dagoelako, eta hauteskunde emaitza horiek hori erakusten dute. Eta gaur ez da ezer bukatzen, nik esango nuke gaur gauza asko hasten direla. Baguzki? Bai, argi da ona da, irabazle nagusia EH Bildu izan dela, bai bototan eta bai eskainotan. Nik urrengo gobernuari begira, nire ustez tensioguneak ere egon daitezke, zeren ikusten badugu gobernu barruan PSE indartuta ateratzen da EAJ-arekiko, baina gero, une berean, oposizioan daukan lehendabiziko alderdia oso indartsu dago. Orduan, iduritzen zait, gai sozialen inguruan adostasun nahiko zabalak lortu daitezkela, baina gai linguistiko edota gai nazionala mai gainean jarriko delarik, eta bereziki estatus politiko berriari loturikoa, hor momentu batean erabaki batzuk hartu beharko dira, ez? PSE kontentzioan egongo da, orain arte izan den bezala, eta EH Bilduk presio egingo du eta bultzada bat egingo du aurrera pausoak eman daitezen alorretan, ez? Eta momentuz ez dago argi zer gertatuko den gai horri dagokionez. Xehetasun guzti horiekin gelditzen gera, eskerrik asko, Eguzki, Estitxu, Zurine eta Mikel, mila esker zuen analisiatikan, segurazki tarte gehiago izango dugula, egunerokotasunean hitz egiteko. Oiana, esker mila zuri ere, hemen, alboan egoteagatik, eta entzule edo ikusle esker mila gaurko honetan, hauteskunden berri izateko naiz irratia eta Hamaika telebista hautatu izanagatikan, hori bai, ez zantzi, gogoan izan, show must go on, bihar bertan geure saioek jarraipena izango dute informazioaren aria hoi baino bereziago izango dugu, goizeko 8:00 aurrera, Garazi Kastaino lankideak gidatuta, eta lehenbiziko erreakzioak ere jasoko ditugu, alderdi ezberdinenak, baita ere analisi sakonerako tartea izango dugu, baina bitartean deskantsu apur bat ondo segi eta hurrengora arte, mila esker. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.